Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera asteburua zinema aretoetan igaro ostean hementxe gara berriz kursalparean. Zinemaldiak aurrera darrai eta izarrandiak bezalaxe gu hementxe egongo gara. Jaialdia oraindik ez da amaitu, baina zalantzari gabe badakigu aldarrikapenen zinemaldia bezala gogoratuko dugula aurtengo edizioa. Ostiralean egin zuten irekira ekitaldia Silvia Abril, Toni Acosta eta Itziar Ituño aktorek aurkeztua eta sona handia izan dute Ituñoren hitzek. Aprobetxatu nahi dut ahotsa altzatzeko Gazak eta Palestina osoak pairatzen ari den genozidioa eta sarraskeria salatuz, eta bide batez, IACAF enpresak berdina egiten duen. Eta hau esan da, gracias. Pedro eta Agustin Almodobarrek, biak genozidia stop pegatinarekin Ester Garzia aurkeztu zuten aurtengo Donostia saria. Segobian jaiotako ekoizleak haiekin egin du lan bere ibilbide profesionalaren zati handi batean. Hitzaldian emakumeen aurkako diskriminazioa salatu zuen eta baita Gazako sarraskiak gelditzeko oihukatu zuen. Bertan zen Juliette Binoche aktore frantziarra In I in Motion opera prima estreinatu du asteburuan Donostiako zinemaldian. Robert Redford aktore estatuatu hartzen du berriak auspotutako dokumentala. Julietek Marisa Paredes aktorea omendu zuen eta nola ez, Palestinari erreferentzia egin zion. Palestinako sarraskia gogorarazi nahi izan zuen, txalo zaparrada jasoz, eta Hamasek baituta dituen israeldarrak ere aipatu zituen, isilik geratu zen auditorioaren aurrean. Seemed too big of a dream. Others, however, awakened that desire. Tonight, I want to stand with those who dream of bringing an end to the massacres in Palestine. Of ending the pain and cruelty. And also I want to express my hope for the release of Israeli hostages being held in terrifying conditions. Now, we need change now. We are capable of changes. We are not only creatures, we are creators. So let's wake up. Testuinguru horretan bihar hasiko da New Yorken urtero munduko buruzagi nagusiak biltzen dituen Nazio Batuen Erakundearen Batzar Nagusiaren 80. edizioa. Interesgarri izango da bertan gertatzen dena. Izan ere abuztu amaieran Amerikako Estatu Batuetako gobernuak erabaki zuen Mahmoud Abbas presidente palestinarrari eta 80 funtzionario palestinarri Nazio Batuen Batzar Nagusian parte hartzen ez uztea. Hala ere, Barzen Agabekien Palestinako aginte nazionaleko atzerri ministroa itxaropentsu agertu da Batzar Nagusia hasi baino lehen. Aste gogoangarria eta esanguratsua izango delako. Hainbat herrialdek Palestinako estatua onartzea espero baita. Erresuma Batuak, Kanadak, Australiak eta Portugalek atzo aitortu zuten ofizialki Palestinako estatua goibileraren bezperan. Frantzia ere gaur batu da. Horrela, 150 herrialde dira jada, Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroak esan du, borrokatu egingo duela horren aurka. Oso trebezin gatzen hemen ezabatarri nundan zubeterik izantzaitzia Leki unia bestiak alizan itzen eriotza begi eta mizi ederrako baten amesten Oso trebezin gatzen hemen ezabatarri nundan zubeterik izantzaitzia Leki unia bestiak alizan itzen eriotza begi eta mizi ederrako baten amesten Goizonta Palestinako herretxik Eta horrela emango ditugu hurrengo egunak, begi bat zineman eta beste bat nazioarteko gertakarietan. Biak uztartuko ditugu, zinemak ere horretarako balio baitu. Zinemarekin lotutako efemerideak ere baditugu. Gaurko egunez jaio zen Ana Karina aktore, abeslari, zuzendari eta idazle daniarra izan zen. Godak zinegilearekin egindako lankidetzagatik ezaguna eta Nubel Bag izenaz ezagutzen den korronte zinematografikoko aktorerik nabarmenetakoa. Ai, Nubel Bag, François Truffaut, Eric Romer, Agnès Barda, Claude Chabrol, pelikula ederrak utzi zituen 60ko hamarkadako zinema estilo hark.
Begira, aurtengo zinemaldiko perlak sailean baduzu horri buruzko pelikula. Nouvelle Vague izen bereko mugimendu zinematografiko frantziarraren sorreraren atzeko historia, Jean-Luc Godardren Abu de Souffle film berritzailearen ekoizpenean ipiniz bereziki harreta. Assis dans la bagnole sous un réverbère, une jambe ou deux par-dessus la portière, la nouvelle vague, nouvelle vague. 3 mignonnes approchent. Gaurko egunez jaio zen baita ere Erich von Stroheim 1885ean, Estatu Batuetako aktore eta zinema zuzendaria izan zen, jatorriz austriarra. 1916an film batean aktore eta laguntzaile gisa aritu zen David G. Griffinetekin. Zinema zuzendari izatea erabaki zuen orduan eta Chaplinekin ere aritu omen zen. Jose Luis García Sánchez Salamankako zinema zuzendari ere gaurko egunez jaio zen, zinemako eskola ofizialean sartu zen, baina ez zituen ikasketak amaitu, ikasle guztiak kanporatu egin zituztelako. Hala ere, 1978an Berlingo zinema jaialdiko urrezko hartza irabazi zuen Las Truchas filmarengatik. Eta gaurko egunez zendu zen Dorothy Lamour 1986an Estatu Batuar aktore eta abeslaria izan zen. Batez ere, Road to Comedy arrakastatsuan Bing Crosby eta Bob Hope aktoreekin lan egiteagatik gogoratzen da. Moon over Burma, smiling above. They say that you are the wonderful goddess of love. Moon over Burma, heavenly light. Aizu eta zinemazari gara bai, baina telebistara aipatu behar dugu, hainbat telesail oso ospetsu gaurko egunez estreinatu ziren, adibidez, Lost. Telesaiak naturaz gaindiko eta zientzia fikziozko osagaiak ditu eta hego itsasoko bareko uharte misteriotsu batean istripua izan duten Sydneytik Los Angeleserako hegazkin komertzial baten bizirauleak jarraitzen ditu. Haze drama azken atalarekin. Begira, nik beste bat aipatu behar dizuet. Friends, telesail ospetsu hau ere gaurko egunez estreinatu zuten 1984an. Monica, Rachel, Phoebe, Ross, Chandler eta Joey ezagutzen dituzu, ezta? Feel this way. Your job's a joke you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't. Baina entzuleo gaur filmetan oinarrituko gara, Maspalomaseko zuzendaria gurekin izango ditugu. Zinemaldi hontako sentsazioa dela esan daiteke Maspalomas 3 egun igarota? Esan daiteke. Izan daiteke. Eta Lurrola Izola dator gurera, variazioak izaneko film laburra zuzendu du doluaren inguruan bere aita hil eta urte terdira. Eta zinemaldi alternatibo ere ezagutuko dugu. Urtero, zinemaldiarekin bat eginez, jaialdi alternatiboa antolatzen dute Donostian. Imanol González Gurrutxaga ere gure mailan eseriko da. Aste honetan ikusi beharreko pelikulez arituko zaigu. Goazen, piztu fokoak, luzatu alfombra gorria, eta bagoaz. Entzuleok iraiak 22 ditu gaur eta astelena da. Zinemaldiak 4. eguna du gaur, 2. guk hemen Zurriola etorbideko gure lokal berezionetan, hemendik igarotzen bazarete ispiluaren bestaldetik, kaso egin, agurtu edo sartu kafe batekin nahi baduzue. Ongitorri guztioi, 2. kafean zarete Naiz Irratian! Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe hor begozu, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin Imanol González Gurrutxaga, egunon? Apakaixo, egunon. Eta noski hemen egunero bezala Goiuri Ezeiz Arandi, egunon? Egunon. Alfombra gorriaren koloreetan. Gorri, esango dugu granate koloreko, bukdo koloreko soinekoa jantzitako. Moztu indetzati bat alfombra gorrikoa eta soinekoa josi dut. Bai. Nerea Torre Josek egin dizu soinekoa? Ez, Maria Romero Laspiurrek. Laspiurrek, ostiralean etorriko da. Bai. Torri Jose entzatere hemendik txalo zaparrada bat, ze jantzitegia, Carmele filmak erakutsi duena zinemaldi honetan. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur 2. kafeak 1030 du, goizak 10 eta 17 minutu, iraiak 22, gu 4 hurrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongietorri guztioi. 2. kafean zarete, Naiz Irratian ongietorri!
entzuleok esandakoa, egun hon guztioi, maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa ere, eta Nouvelle Vague kantu honekin, Richard Anthonyren kantu honekin, abiatuko dugu gaurko saioa. Maite dutekin bisi-bisi joango gara, ze pelikulen inguruan ere asko hitz egin nahi dugu, nik maite dutak dozenaka dauzkat, egunotan bilduta, baina baten bat aukeratu beharko dut. Julen Goikoetxea horre gozo, zein zure maite duta? Nire maite dutak zinemalditik kanpoko izango ditu protagonistak, ze zuek pelikula asko ikusten ari zarete, zinemaldia barrutik bizitzen ari zarete, baina, beste kontrapuntua jartze aldera edo, orain gauden egoitza honetatik inigo kontatu izan dugu, Frantziako turra, eta nik Ruandan jokatzen ari diren munduko txirrindularitza txapelketetan jarri nahi dut fokoa tartetxo batez bada ere, ze beti bizi dugun garai honetan dena da historikoa, dena da superlatiboa ez, historiako ez dakiz zer, handiena, edo azkarrena, edo onena, edo txarrena. Eta, atzo uste dut historiarako edo geratuko den irudi bate utzi zigula, gizonezkoen erlojuaren aurkako saioan, ze, azken urteetan txirrindularitzan kasi alor guztietan nagusitzen ari den Tadej Pogačar, Renko Evenepoel, azkenerako munduko txapeldun izan zen ziklistak, doblatu egin zuen ez, bera baino 2 minutu terdi lehenago atera zen, Pogačar Evenepoel baino 2 minutu terdi lehenago atera zen, eta Evenepoelek helmugara iritsi aurretik, Tadej Pogačar harrapatu eta pasa egin zuen, eta irudi ziklismoaren historiarako geratu den irudietako bada ez, gainera arbidean, aldapagora, nola pasa zuen, eta Pogačarre gaizko ditu baitu dena irabazte, baina atzokoan berak jaso zuen egurra, eta hortxe, atzoko argazki hori. Ni zinean nintzen, baina gerora Evenepoel zalea den lagun baten mezua nuela ikusi nuen uneura, eta baita postu ere. Azita ibili ziren atzo, Remko zaleak. Bai. Imanol González Gurrutxaga, zein da zure maite duta? Esan barra auket, guantxe pentsatzen egin nintzen, ze karo, aztutan egon, ja hogitzetzen dutela eta, maite dut asko, aspaldi ikusi ezeten jendeakin zinean kruzatzea. Atzo gertatu izaiten, junitzela pelikula bat ikustea, banekin Bartzelonako lagun batzuk etorri behartziela Donostia, eta baten pelikula batea sartu, zine batea sartu nintzen, eta antxe topatu nituen, lagun horiek, aspaldi ikusi gabekok, eta ezakit ilusia handi entziten, beraiek hor ikustea, kasualidadez ikustea, eta bide bat ez baita ondoren pelikula komentatzea. Goiuri Zeizarandia, eta zure maite duta? Begiren, ere maite duta da, asteburu honetan ezkontza batean izan naizela, eta ezkontza zela euskal ezkontza, hori da aldez aurretik esan zigutena, eta gonbidapenean jartzen zuen joateko euskal jantziekin. Hau da ez, Artzai Andre jantziarekin, Baserritar jantziarekin, ez dakit nola deitzen dio zuen bakoitzak bere etxean, baina horrela euskal jantziekin joan behar genuela. Eta euskal ezkontza izango zela, eta pentsatu genuen, zerote dau, eta ara iritsi ginen eta erraldoiak, txalaparta, txistulariak, bertsolariak, herri bazkaria frontoiean, herrigirolak, mozkorrarteko sokatira eta txingak. Denetarik izan zuen, taloak, otango talogiak. Denetarik, eta izan zen, uste dut, ausartuko naiz esatera, nire bizitzan ezagutu dudan ezkontzarik divertigarriena, eta nire maite duta da ikusten duzunean, ezkontzen ari diren bi pertsona horiekin bat egiten duela ezkontza formatoak. Uste dut ezkontza egin eta presio handia dagoela eta jendeak agian konpromezuz edo postureoz edo ez dakit zergatik egiten ditu bat ere beraien nortasunarekin bat ez datozen ezkontzak, ez? Zu balin batzera lotxatia batean 200 pertsonaren aurrean ezkontzea, edo zu balin batzara nahiko isila, edo ez bazaizu dantza egitea gustatzen, batean dantza bat, bals bat dantzatzea, hor zure, ikusten ditut jendeak egiten dituela gauza asko konpromisoz, eta ezkontza honetan, uste dut, ezkontza formatoa oso bat zetorrela ezkontideekin, eta hori maite dut. Ze ona.
Ba, nik maite dut mordoa daukat, baina laburbildu egingo ditut. Azteko, nire maite dutua da aldarrikapen bat. Zineak behar du espazio bat, pelikuletan negar egiten dugun jendeak lasai negar egiteko. Honako pixkat... Gela bat nahi duzu? Ez, baina negartien gunea. Pixkat, zure ondoan negaraz hasten bazara, zure ondoan epaituko etzaituen begirada bat ziurtatuko dizun espazio. Jatetxeetan erretzaien gunea dagoen bezala? Bai. Zuk balin badakizu negarra egingo duzula, eseri 12 eta 14 lerroen artean. Horrelako zerbait. Hori da, bai. Negarraren palkoa edo lako zerbait. Negarraren Gustatzen palkoa. zait, Musuzapiekin eta horrela, ez da? Hori da. Zea batzukola, kartizko kajatikola, ateratzen diren horietakoak da. Nik esan borroket iluntasunak asko laguntzen dula, Bai, baina hala ere... Baina zergatik? Epaituta sentitzen zarelako bestela? Bai, eta zarata egiten dugulako. Nik gogoan dut behin nire bikotekide zenbatek, erdiparrezka, esaten ziala, ja nahikoa nuela negarrez. Eta nik, tia, osea... Ezin dira hori mugatu? Osea, ari dira, hemen hilingo da, txakurrai agur esan behar dio... Zoi, okerrena da. Ricardo Darinen pelikula zan hau, argentinarra. Txakurraren izena dauka, pelikula, honen txitzait etorriko. Eta horrelakoak orduan, pixkat, zuk lasai egiteko, ez mukiak kendu eta pixkat zurera etortzeko. Zuk mukiak entzeko nahi duzu, ondoan eukitzea... Beste negarti bat. Jose Luis, mukiak entzen ari dela, eta... Maria Luisa bestaldean. Maria Luisa, hori da, bale. Ba, ez da idea txarra, Nik horrelako gozak uste dut egiten hasi barra daukagula. Ba, esaio zurre hori maite dut bat. Ez dut maite pelikula bat gustatzen ez zaizunean, eta erabakitzen duzunean joatea. Hori bai maite dut. Pelikulei muga jarri bartezki. Nik atzo Binoxen dokumentalari ordu bete eman nion, eta lotxarik gabe esan behar da, gure mundu postureta honetan behintzat, nik postura asko egin dut asteburu honetan, baina hau antipostureta izan daiteke, jazta, izar bat zinemaldian eukitzeko beste bide batzuk badaude euren pelikulak tragatu behar izatea baino. Baina, horrek kalte paralelo bat izan zuen, eta izan zen indiar jatetxe batera joan nintzela faltzera, eta januen hoi askoak, akaso Binoxen dokumentalak baino urte gehiago zeramatzala kajoian. Hau ez da kritika bat Binoxi, baino 17 urte dira ez, zinta horiek grabatu zituztela, eta berreskuratu dituzte, eta hoi asko horrek zuen usaina, gaur tripak alaxe ditut, pixkate... Espeziak izango ziren. Bai, ez, hori da arazua, nik espeziekin pentsatu nuela, espeziak zirela. Baina, joan nintzen konturatzen espezien zaporeak ja behin identifikatuta. Hemen beste zerbait dago, eta hola, sudurrera urbildu da esan nuen. Hau, familiarra egiten zait, ze bakarrik bizi garen hori pasatzen zaigu, oiasko puxka batik frigorifikoan, bigarren bizitza bat hartzen duenean. Ba, arkeren ere frigorifikoko oiaskoaren tankera, usaina eta izakera zuen. Beraz, hori ez dut maite. Eta maite dut, Aldezarreko Moch kafe den da, eta Chicagoko Johnny, euskeraz ikasten ari dena, eta Kriston kafea jartziaz gain esan zidana, lagun, nahi duzu, nola da, advice, aholku nahi duzu, bai, da esan, dirua bizitzari buruz, bizitzari buruz, maitatu zure bizilaguna, zure burua maite duzun bezala, zenon. Gora Johnny, gora Chicago eta gora Moch kafetegia. Izan zen, uste dut, Maspalomasen aurretik edo Karmeleren aurretik asteburu honetako momentu hola distiratsu horietako bat, gora Johnny, Chicago, eta bere bizilagunak maitatzeko modua. Eta hau esan da, zine giroan murgildu gaitezke, entzuleok, zuen kontuak esan hemendik, egunon gaztiak, nire maite duta osteguneko postal kolekzionistaken kontzertu ederra. Eskerrik asko indioker, nire maite duta da urretxuko jaiak, zenbat lanta parranda baina pozi, kamara, mikrofonoa, zelako ospetsua naizen. Zemuz alaitz eta maider, inigo hori da bestea. Indiar jatetxe batera sartu zinemaldiaren glamurrean, eta musika izatea alaitz eta maider, izan zen ikonoklasta. Oso goza berezia, bai. Alde batean dago Binoxen dokumentala, eta bestean indiar jatetxea, Oiasko ustela eta Alaitz eta Maider. Zuek aukeratu. Oiasko eta Alaitz eta Maiderren diskoa garaikideak izango ziren. Bueno, Imano González Gurutxaga, benga, guazen pixkat ez da behiatzera zinari horoz. Zikusi dezu asteburu honetan eta zerkin sartuko gara eta zerkin ez. Nik badauzkat, pixkat heit batzuk. Bale, bai, nik egizan emna puntatu ditut, sarerak hartu dituten pelikula gehienak,
eta batzu dauzket gogo berezik ikusteko, eta bestek ezain beste. Baino, egia da, guain arte orokorren pixkat komentatu dezute, saio ofizialen ongo dian pelikulataz, euskal produkziotaz baita. Nik euskal produkzioak pixka gainetik aipatuko ditut, eta gero sartuko naiz, aparte, hau ez aparte, gogoa aukaten beste pelikula batzuk aipatzea. Ez dakit, guaingoz igual nabarmenena eta asko komentatzen nahi dan pelikula bat, Jone Batzuetan, Sara Fantova zuzendarian lehenengo pelikula, zinemira saien dao, eta emateunez, jende asko gustatzen nahi zaio, nik egizan gogo asko ikusteko. Bertan Jose Hemenkotxa daukau, aktore... Bihar izango dugu gurekin, Sara Fantova, okerrez banago. Bai, biharko saioan daukagu Sara Fantova eta Jone Batzuetan, nik gaur ikusiko dut. Izugarriak dira, behintzat, sareetan irakurtzen egin zein iruzkinak, ez? Borain, jartzen duzu Jone Batzuetan, isako bilatzailean, eta agertzen zaizu, badibidez, Kika Monarriz. Jone Batzuetan, zein xamurra gogorra, egiazkoak izatiarra, bueno, zein gustora ikusi dudan Jone Batzuetan, beste batek dio. Hau ez da, Aste Nagusiari buruzko pelikula bat, hau zinema da, letra larriz eta goietarako izendatuta egon behar luke, denok zinemara Jone Batzuetan ikustera. Bueno, Javi Zabalak, atzo Jone Batzuetan film ederra ikusten Bilboko golemetan, Egia esan, da zuzendari bat, bere lehenengo film laburrakin arrakasta izugarri aukizuna, geroztik bideoklip batzuk eta telesari batzuk baita zuzendu ditu, eta hau da bere lehenengo luzemetraia. Eta, bueno, bai, egia esan gogo berezia daukat. Hortaz aparte, Euskaldunen artean baita Karmele, dao sail ofizialen, eta Maspalomas, nik uste zinemaldi honetan gehiena ikusteko neuzken bi pelikulak, biak ja ikusi ditut, eta nahi biak asko gustatu zaizkit, Maspalomas ikaragarri gustatu zait. Oraindik hemen ez daudela Goenaga eta Arregi, Maspalomas urrezko maskorrerako dago, Imanol? Ba ez dakit, egia esan... Edo beste modu batera galdetuko dizute, ze nik, hau, atzoa ere ipatu nun lagun pare batekin. Donostian beharrean Maspalomas Berlinen edo Venezian estrenatu izan balitz, irabazteko aukera gehiago? Ez dakit lekuak asko mugatuko luken pelikula hau. Nei bai irutzei dela pelikula bat drama asko mozten dona, edo sentsazio eman ziten. Elkarrezketatan edo momentuala oso dramatiko baten jarraitu ordez, nahiko errez eta nahiko azkar mozten do. Ateratzen zaitu. Eta nik uste dala apostu nahiko arriskatu bat, baino pelikulatik ateratzen zehala pentsatzen. Ez azken baten, spoilerra handikin gabe, protagonistak denbora guztin sentitzen duna da, ez? Bere erabaki guztik zapalduk edo behintzet mugatuta daudela, bai gizarte aldetik eta bai bere aldetik, eta bukaeran hori oso nabarmena da, eta irutzait bukaerako sekuentzia horiekin oso koherentea bihurtzen dela drama mozte erabaki hau. Maspalomas atzean usteko eta gehiago aipatzeko, nik lehen aipatu dut negarrarena, Maspalomasekin pasaitzean negarrez egon eta bapatean barrezka egon barizatea. Eta asko gustatzen zait hori, pim-pum, hartu zaituzte eta ja, listo. Eta hau esan da, irutzait hori izan aldala arrazoietako bat, sari gehiago ez jasotzea, ze bai igual gelditzen zea hasiera baten, hotz sensazio batekin, ez zea guztiz hotz sentitzen baino, bai hasiera baten arraro egiten zaizu, baina gero pelikula geroz eta gehiago pentsatu, geroz eta erabaki zuzenagoa irutzen zait, eta batez esan bezala bukaerakin kontu neukita. Hori, esan bezala Maspalomas, Karmele, eta beste pelikula bat gogo handia dauketena ikusteko, eta hau nuevos directores saien dao, da Aro Berria. Aro Berria da pelikula, fikziozko pelikula bat, baino dokumentalakin nasten duen bat, bizitza realen gertatutako, gertaera batzuk kontatzen ditu, eta Irati Gorostidi zuzendaria esan barra dago, eta aipatu barra dago entzulei. Ostegunean izango da gurekin? Bai, aipatu barra dago, ikusten dezuetenen pelikula hau, gogoratu Iratin gurasok bertan egontziala bizitzen, eta dala gertaera bat behari oso gertutik tokatzen zaiona. Edatu ona. Hau esan eta gero, atzo, aipatu dezuten bezala, ikusi nun pelikula bat, eta bertan ikusi nituen aspaldin ikusi gabeko lagun batzuk, eta pelikula hori da Barn, John Scoggin pelikula bat. Da, pelikula, igual, oituta ez zaudetenok pelikula lasaiak eta pixkal luzeak ikustea, aunque denboraz ez da luzea, ordu terdi iraungo ditu. Da, Txuri Beltzeko pelikula bat, nun dialogo nahiko gutxi dauden, eta irudzaiten marabila absoluta bat, eta pelikula ikusita gero konturatu nintzen, ezakit hemengo entzule batzuk
ezagutuko dituzten Holy Motors edo Mala Sangre pelikulak, baina bertako protagonista Denis Lavant da pelikula honen protagonista, eta, karo, aipatu dituten bi pelikula hauetan aktore hau oso gazte zeonez, guain ja naiz gai izan ezagutzeko, edo jakiteko behazala, baino, ze pelikula ona, ze pelikula polita, eta gizon honen lana oso ona. Eta aipatzeko gero baita, Horizontes Latinosen daukagu pelikula erdi euskaldun bat, la misteriosa mirada del flamingo, dala Diego Céspedes zuzendariak zuzendutako pelikula bat, hiru soinek ekoitzi duna besteko produkzio batzun arten, pelikula utxiletarra da, eta egia esan listatan dauket baita ikusteko pelikula hau. Orokorren kritika nahiko onak entzun ditut pelikula honi buruz, eta iruditzen zait oso interesgarria izan aldala. Eta igual bukatzeko, lehen Nouvelle aipatu dezute, hori baita apuntatuta daukat, Richard Linklaterren pelikula bat, Netflixek ekoitzitakoa eta Netflixen ikusi ahalko dana, baina hortaz aparte, daukat bereziki pelikula bat ikusteko gogoa dela, Tabi to Hibi. Ez dakit nola esango dan, pelikula japoniar bat, inglesez itzulpena izango litzeke, edo, bueno, pentset beraiek egin duten itzulpena izan da Two Seasons, Two Strangers, eta daukat bereziki gogoa ikusteko, ze aurreko urtean gomendatu nizuen pelikula bat Winter in Shoko izenekoa, eta gogoratu dit pila bat horta. Japonian gertatzen da, biz ezagun topatzen dira, mutiletan eska bat, elur giroko herri baten, elurrez inguratutako herri baten, eta ez dakit, irutzait interesgarri izan aldala, eta komentatuko izuet hemendik aurrea. Hitz egin ezagu Goiuri guapoetaz. Guapoetaz? Bale, baina lehenengo niko mendio bat egingo dut. Bale, kontua da, Imanolek aipatu dituela sekzio asko, baina zinemaldian uste dut beti geratzen dela pixka bat ahaztuta aurrentzako zinema sekzioa, eta nik ekarri nahi nizuen hau gaur ze pentsatzen dut egongo dela, edizio honetan, gian lehenengo aldiz, zinemarekin maite mintuko den aurtxoren bat, joango delako bere ikaskideekin belodromora edo denaren edozein lekutara pelikula bat ikustera, eta maite mintuko dela lehenengo aldiz zinemarekin, izango dela bere lehenengo harremana Donostiko zinemaldiarekin, eta hori oso polita iruditzen zait, eta badaude pelikulatxo batzuk, aurrentzat direnak, baina nik bat aipatuko izut bereziki. Neskato baten historia. Neskato bat, da neskato nahiko desberdina, Coyoacanen bizi da, Mexikon, eta, dena interesatzen zaio, baina zailtasunak dituenean, zer egiten du, irudimen mugazinez egiten die aurreta. Zein da neskato hori? Frida Kahlo. Terdun da, animaziozko pelikula bat Frida Kahlori buruz, iruditzen zaidara, komendagarria. Ze polita Coyoacan, eta ze polita, ez da interesgarria Frida Kahloren eragin hori Coyoacanen, gaur egungo Mexiko hiriko Coyoacan auzo horretan. Nik guapo aipatu dut, ze François Civil, ez da egin nola oskatzen den De Pianoren protagonistaren izena, François Civil, izango da zinemaldi honetatik, pasako dan pertsonarik guapoenetakoa. Eta pelikulak berak ere alaxe erakusten digu, akaso hori da arazoetako bat. Guapo dela? Ez. Gehiegi erakutsi nahi digutela protagonista bera. Atzo Mikel Zumeta kritikoak esan zidan bere esaldi hau erabil nezakeena topatu nuen Alberto Gastesi eta Alejandrarekin eta egin genuen topo Karmeleren atarikoan eta esan zidan, hori da, Black beltza bat, baina pianista batekin. Zen, ostras, laurpen sendoa da. Uste dut dela egoak suntzitutako pelikula bat, eta harrigarria da, ze Arnaud Desplechin, zuzendaria, bada lehen Nouvelle Vague aipatu duzuela pixka bat, frantziar zuzendaria heldu bat, nolabait Nouvelle Vaguearen, ondorengo edo inordeko zuzena izan litekeena, eta badago, bigarren mailako trama bat, eta bertan Charlotte Rampling zoragarri interpretatiboki, bere pertsonaia marabillosoa da, Elena, piano jole eta zuzendari bat, erretirotik gertu ikusten duena bere burua, eta François Civil honi protagonista nagusiari deitzen diona, Japonian bere enfante terrible bizitza horretan etxera bueltatzeko, bada trama bat zoragarria, pikutara joaten dena, bapatean pelikulatik desagertarazten dena, pixkat, zentzu gehiagik gabe, zentratzeko, pixkat burumel usaineko edo pixkat komplejo falikoen pelikula batean. Eta Woody Allenek hori egin du eta kritikatu dugu, baina oraindik badaude zuzendariak hau egin nahiean, eta pelikula murgiltzen da aitatasun eta infidelitate eta horrelako giro
batzutan pixkat kentzen diola sinesgarritasun guztia. Eta pena bat da, ze pelikularen lehen 50 minutu horietan estetikoki, musikalki, Bartok, Sostakovich, gero bukaran badago olako rebeldia giro bat bajen bitartez irudikatzen dena, eta oso pelikula ederra da, estetika oso interesgarria duena, orkestra, piano, konservatorio, izar giro hoietan, eta aldiz gero pixka bat galdu egiten dena, eta niretzat aukera paregabea galtzen du, aukera paregabe bat galtzen du pelikula on bat egiteko bigarren trama horretan, eta murgiltzen da beste batean. Eta gero aipatu nahi dut, Orwell 2.5, hau pegilekunari gomendatu diot, niretzako da teknikoki dokumentalgintzaren maisulan bat. Fakultaterako moduko dokumental bat. Gero beste kontu bat da, Orwell bilakatzen ari ote den pixka bat pentsakera kritikoaren Frida Kahlo. Badakizue feminismoaren giroan ez pixkat fridakalismo bat egontzen, ez Frida Kahlo batean bihurtu da figura oso erresa, nolabait aldarrekapenerako, eta bere irudia pixkat gainustiatuta egonda. Baditugu pinak, baditugu lanparak, baditugu alkandorak, baditugu postalak, eta baditugu denetarik Frida Kahlorekin. Orwellekin ere pixkat ez dakit, azken urteotan pentsamendu kritikoaren analisietara jotzerakoan etengabe agertzen dela, ez? 1984, eta akaso pixkat oso presente dago, eta pelikula honek ere hori nolabait azpimarratzen du, eta hor sortzen dit zalantza, baina egia da. Klasikoak zerbaitengatik dira klasikoak. Bai, eta Orwelli pasa zaio, bete-betean asmatu zuela. Ez dakit, oso interesgarria da bere erretiro eta lan hau idazten ari zeneko, ez pelikula, baizik eta pelikulak oinarri hartzen duen obretako bat, nagusiki 1984, bere diarioa nola ekartzen duten, bere egunerokoa nola ekartzen duten filmera, eta nola idazten dien bere lagunei kontatuz, liburuaren momentu hontan nago, zalantzauek ditut, hau ikusten dut, hau bizi dut. Benetan lan interesgarria, hori bai, Labanarekin moztu beharreko dokumentala, eta lasai ikusteko. Akaso zinemaldian arratsaldeko 4 ikusteko, pisu xamar egin dakizueke. Uste dut oraindik 2.5 Orwellen lan dokumental honen emisioren bat geratzen dela, 2 pianoren emisioren bat geratzen da, nik ez dizut esango ez joateko, sail ofizialan beti dago denetarik, eta hau ere bada denetarik horietako bat, baina egia esan, Palomas eta Karmelek erakutsi duten mailarekin, oraingoz nik sail ofizialen ez dut ikusi maila horretako zinemarik, eta hori esan egin behar da, ze batzutan, ikusten dugu euskal zinea igual ez dagoela, beste nazioarteko batzuen mailan, eta kasu honetan niri pixkat kontrakoa iruditzen zait, baina Karmelenen inguruan baduzue Imanol biharitzen ingo dugu lasaiago, ze oraindik egun batzuk baditugu, emisioan egongo dena, eta Karmeleko protagonistak ostegunen izango ditugu gurekin, beraz hortxe utziko dugu. Entzuleok, urrengo gonbidatori paso emateko moduan garela segituan. Bai, noski. Beste azpimarraren bat egin nahi duzu, egun hauetan ikusi gertatutakoaren inguruan? Nik segundutxo batzu baldin mozkat, aipatuko dut, ez dakit ez dut ondo irakurriko, ez. Afexgo Berdi, izeneko pelikula bat komentatu nahi dut. Itzulpen inglesez izango litzeke Sentimental Value. Ok, bai. Ikusi duzu edo ikusi nahi duzu? Ikusi nahi dut, da, pelikula bat Joaquin Trierren zuzendutakoa. Ez dakit gizonezko hau, nola beste zuzendari hau, guantxe, aztu intzait, Lars von Trierren familikoa dan, behidatu eta ematen ez, baina, ez dakit, igual ez du vinkulatu nahi gizonezko honekin, ulertuko nuke bezala. Eta zuzendario honek, bere aurreko pelikula zuzenduzun La peor persona del mundo. Irutu zaitela pelikula zoragarri bat, eta begirada berri bat emate ziona, eta nahi asko gustatu izaten pelikula bat izan zen, eta horregatik irutu zait pelikula honek baita jende desentei bere lekua eta bere sentsazio politioiek jarriko izkiola barrun. Nik ere gogoz hau ikusteko, Afexgon Berdi edo Sentimental Value, Joaquin Trierren pelikula hori, perlak sailean duzuena. Entzuleok, bagoaz aurrera Lur Olaizola aurkeztuko dizuegu, hemen segituan bigarren kafean topatzen badut, topatu nahi duena, bagoaz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
abendua klauditu eta arratsaldeko 6ak dira. Norbaiten urtebetetze izango da. Tira, edo pertsona askorena. Pentsa munduan zenbat pertsona jaio ote ziren abenduaren 4 batean. Eta zenbat hil. Eta zenbat pertsona egongo diren urtebetetzeak ospatzen jende zinguratuta, eta zenbat egongo diren dolu bat pasatzen bakarrik. Askotan esaten digute, norberak bere burua ezagutzeko beharrezkoa dela bakarrik egotea. Baina mito bat da. Gure buruaz soilik osatuta bagina bezala, eta ez ingurukoen mosaiko bat. Sinisten dut horretan. Ezagutzen dugun pertsonen mosaikoa garela. Ez ditut belarritakoak jazten nire amonak ez zituelako eramaten. Entxalada zehatz bat eskatu dut ondoko tabernan behin lagun batek erakutsi zidalako. Edo azkazalak jaten ditut, aitak jaten zituelako. Horixe egiten du behintzat variazioak filmeko protagonistak. Bera da, baina bere inguruko ez osatuta dago, kanpotik eta barrutik. Doluaz hitz egin digu Lurrola Izalak bere lan berrian. Orain, ikusle bakoitzak bere dolua transitatu dezala. Eta gurean dugu zuzendaria, egunon? Egunon. Zer modu zaude? Ba, oso pozik. Oso pozik zaude? Bai. Bale, egingo dizut galdera bat, ari garena egiten, konbidatu guztiei edo ia guztiei azten etzaigunean behintzat. Bai. Gogoan duzu zure bizitzan zineman ikusi zenuen lehenengo pelikula zein den? Bai. Ziurtasun osoz. Bai, kontua da, lehenengoa, naizela gogoratzen, baina amak kontatuta badaki. Vale. Orduan ikustet izan zela La Sirenita. Ai, vale. Eta orduan, hainbeste beldur ematen zian Ursulak, azaltzen zan bakoitzean, izkutatzen nintzela maren gainean, eta lo hartu omen nuen. Hori da bat, baina gero beste bat buruan daukadana, eta horretaz bai gogoratzen naizela, da, Victoria Eugenian, zinemaldi batean, Princesita, edo La Princesita. Eta kontua da, klaro, inglesez zala, eta gaztelerazko azpidatziekin, eta orduan, nire amarekin berriro, eta amak itzultzen zizkidan azpidatziak gazteleratik euskerara, zuzenean. Hori da, zinean nire lehenengo esperientzia. Eta zinemaldi batean, gainera. Horrek esan nahi du, zure amak merezi duela zinemaldiko soldata bat itzultzaile lanak egiteagatik. Baina dudarik, nik ordaintzen diot, sarrerak erosiz. Vale. Beraz, badago konpentsazio historiko bat edo, nolabait? Bai, hori horrela da. Denboran dilatatutako konpentsazio bat. Hori da, bai. Osondo, zerrendan jarriko dugu, hortxe dauzkagu Jurassic Park, Liberada Wally. Liberada Willy. Willy? Bai, buskara Wally. Claro. Wallyren bila, baino Willy askatu. Vale, zerrenda osatzen ari gara. Liberada Willy zantzan Lara Izagirrena. Hori da, bai. Gogoan dut, kontatu nuela urte berekoak garela, eta nik ere gara horretan harrapatu nuela. Bale. Zerrendara, gero zerrendarekin zer egingo dugun, oraindik ez dakigu, baina zerrendan. Oso galdera polita da. Eta orain bai, pelikulan sartuta, lehenengo galdera egingo dizudana, ez zait niri bururatu. Pelikulan gertatzen da galdera hau. Ze izan jarriko zeniokezuk musika talde bati? Baina gidoianik idatzi dut. Horrek esan nahi du, erantzuna, bale, ez dugu esango spoilerrez egiteko. Bale, baina honek spoileatu du edo hautsi du nire beste galdera bat. Ai, laportu egin dizut galdera bat. Baina Lurrek aitortu digu gidoi honetan gertatzen den asko berea dela. Nik galdetu behar nion arte eskoloiengatik. Zenbateraino diren propio bizitakoak edo izan da pixkat sorkuntza bat pelikularen mesedetan egindakoa. Bueno, abia puntua variazioakena, bai dela nire esperientzia pertsonala, hori orain dela urte terdi nire aita hil zan, batean, eta bueno, horrelako kolpe gogor batek dakarren dolua oso esperientzia gogorra da. Eta doluan nengoela, nik uste dut sortzaile askorentzat sorkuntza helduleku bat edo dala, eta orduan hortikoaz, ez? Bizitza honetan, nire ustez beti esaten niretzat zinearekin nik daukadan harremana dela mundu honetan eta bizitzan egoteko erabat, ez? Eta orduan kasu honetan, hori, atera zitzaidan variazioak idaztea eta variazioak egitea. Beraz, bai, nire bizipenarekin oso lotuta dagoen laburmetraia da. Zueri bilitzearen kuadernak eta lan horiek egiten? Hori nire ama. Eta hori dirudi.
protagonismo gehiagiari nahi zen bate. Bira, kontua da, enkuadernaketaren ideia, nik neukala kajoi batean sartuta, aurreko proiekturen batekin lotuta sartu nahi izan nuelako enkuadernaketa, beti iruditu zaidalako oso gauza erakargarria. Baina olako oso ideia bezala, ez? Adibidez, itzulpengintza bezala, nik badakit nire pelikularen batean itzulpengintza sartu nahiko nukela. Ez dakit nola eta zer. Baina ideia hori hor dago, eta enkuadernaketarekin gauza bera gertatu zitzen. Orain dela urteak hor neukan ideia, eta batean variazioak idazten hasi nintzenan esan nuen, jo, zergatik ez dut kokatzen enkuadernaketa tailer batean, ez? Eta orduan amari deitu nion. Ze, klaro, orain dela urte asko, berak enkuadernaketa tailerrak egiten zituen, eta orduan, bere laguntza ezinbestekoa izan da, nik ikasteko nola egiten den enkuadernaketa prozesu bat, eta gero, kortoan azaltzen diren aktoreek ere, bere bitartez ikasteko zeintzuk ziren egin behar zituzten keinuak edo pausoak, ez? Ze polita. Bai, Erabat. bai. Nik esan dut, gaudela osatuta, mosaikoak garela, beste pertsonen mosaikoak garela, pelikula ere bada pertsona desberdinen mosaiko bat, kasu honetan. Bai, dudarik gabe, bai. Nik galdetu nahi nizuke, eta agian galdera arraro egingo zaizu, baina pelikula bat edo telesail bat ikusten dudanean, beti nire buruari galdetzen diot, agertzen diren izenak, hausa zautatutakoak diren, edo nik daukat Leire izeneko lagun bat, eta nire pelikulan Leire izeneko pertsonaia bat nahi dut. Hau da, Begotxu edo Monika uste dela ipatzen den beste izenetako bat, izenak dira, izen batzuk behar zirelako, edo benetan existitzen dira pertsona hauek. Kasu honetan bai direla pixka bat, batean ateratako izenak. Ez daukate, ez da izen batek ere ez dauka horrelako loturarik nerekin edo nere bizitzarekin. Kasu honetan izan da oso batean atera zitzaizkidanak. Oso ondo, ze horrek beti sortzen dit sekulako Ez galdera oso ona da, eta pentsatzen dut ere agian proiektuaren arabera, nik neuk ere bestera batean, orain luzemetrai bat idazten ari naiz, eta luzemetraietako horretako pertsonai baten izena bai dela Gema, hori zerbaitengatik da. Baina laburmetraiaren kasuan, ez. Vale. Ze ondo barakatuko juri beste galderat erantzun digula, ze kazetario hitzaigu gustatzen sortzaileari galdetzea, aizu, ari zara estrenatzen variazioak, ze izango du hurrengo askotan, autoboikoteatzen dugu galdera hori, pixkat, zuen azken lan hori dagokion errespetuagatik, baina esan diguzu, luzemetrai bat idazten ari zarela, eta tira, galdera erantzun da geratu zait, akaso egin genukeen galdera, eta poza ere eman digu, beraz, kafe gehiago hartuko ditugu. Nik uste dut, orain ateak zabaldu direla, horren inguruko beste galderaren bat egin nahiko bazenu. Horren ingurukoa? Luzemetraiaren ingurukoa. Atera nahi bali badiozu primiziaren bat, edo zer? Ez, ze kontrasan korralitzateke esan berri dudan Oso ondo, bale. Beraz, nik mantenduko dut hori hor, lurre jakingo du, noiz eta nola, jarri gurekin harremanetan, ez gaizue, banator nire pelikula berria zitze egitera. Orduan, variazioak pelikulara itzuliko gara. Hori da. Guk hemen atzean pantaia erraldoi bat daukagu, eta trailerra ikusi dugu, eta trailerren ikusi da, baina igok aipatzen zuen arte eskola hori ez, eta nik ikusten nuen bitartean, pentsatu dut, ikusten ari nintzela, izan zitekeela 2025, baina izan zitekeela 1984. Ez dagoelako, ez dakit ez, agian gaur egungoak diren dekorazioak, edo uste dut ez dela mugikorrik ikusten mai gainean, edo erlojurik, hori autu bat izan da. Ez da hain kontzienteki egin nuen zerbait, baina bai egia dela nik uste dut mugikorrak ez egotea oso klabea dela. Sentsazioa ematen dit ere, 16 milimetrotan grabatuta egoteak, ematen diola kortoari estetika eta tekstura bat ere iraganera eramaten gaituela, ez? Agian ere aktoren arropa bera. Egia da, badaukala zerbait izan daitekela 80ko hamarkada. Irratiaren presentzia, ez? Oso analogikoa da. Protagonistak arrankatzen duen kotxearen zarata. Bai, kotxea bera. Bai, kotxea bera, baina kotxean, foko igual, uste dut fokoa protagonistan dagoela, kotxea intuitzia zailagoa da. Bai. Talbot horizon bat ez da, ez? Ai, ez que ez dakit, lekusuaren kotxea da. Zahar xamar bat da. Da, 80 mar, bai. Izan ziteken horizon bat, baina izan ziteke beste zerbait. Baina, sonidoa bera ere da, hau iraganera doan sonido bat da. Eta nik uste nola izan zen, naiz orain zehazki gogoratzen, baina, protagonistak erretzen du, baina kanpon, ez? Zigarro bat erretzen du,
baina momenturen batean ere, tabernan dagoen ez estena bat, eta tal, momentu batean esan nuen, norbaitek erre dezake barruan. Bai. Ze honek iraganeko dirudi. Osea, ez luke txokatuko, Egia da, ez? egia da. Baina ez da esaten dizut, osea, kasu honetan ez da hain konstienteki hartutako erabakia, baina bai gelditu dela olako korto anakroniko bat, ez? Hori da, bai nik sentsazio hori eduki dut, Bai. eta egian horrek ere, eta hoia iritzi pertsonaletik doa, dolua ere azken finean guztiok bizitzen dugu doluren bat momenturen batean, eta orduan ikustean, estena hori ez dela urtengoa, baian zu konektatzen duzu duela urte batzutako doluarekin, edo pixka bat egiten duela generalagoa mezua. Bueno, askotan gertatzen da, korto bat edo pelikula bat egiten dezunean, eta gero horren inguruan hitz egiten hasten zeanean, orain zu esaten ari zean hau, iruditzen zait oso polita, ze bai iruditzen zaidala nire helburua izanik dolua transmititzea, askoz ere zabalagoa dela, historiako edozein momentutan gertatu den dolu bat transmititzea, eta ez gaur egun, ez? Osea, eskerrik asko. Neri doluaren inguruan badago esaldi bat, ez dakit norena den eta begiratu beharko nuke, erabili izan dut lagun artean eta iturria jakin nahiko nuke behintzat. Asko gustatzen zait dolua hitz egiten denean kontzeptu bat dela, dolua dela purpurina poltsa bat. Bai. Eta lehenengo momentuan eriotza gertatzen denean, etxean purpurina poltsa hori lehertu egiten dela, eta daukazula purpurina leku guztietan. Eta orduan, urrengo hilabetetan pasa behar dezula pixkat etxea garbitzen eta purpurina kentzen. Eta pentsatzen dezunean, ja ez dagoela purpurina, horrelako egun batean irekitzen dezu frigorifikoko atea, eta erortzen da purpurina bat. Eta dolua dela hori. Eta pentsatzen dezunean, beste etapa baten zaudela, agertzen dela, ez? Eta agian, hasieran purpurina giritzen zaizu, zikina ez etxean, eta gero topatzen duzunean, pixka da, polita. Zuk erabaki duzu, zure dolu pertsonaletik pelikula bat egitea, eta horrek esan nahi du, purpurina poltsa bete-betean daukazula orain. Bete-betean, bai, dudarik gabe. Bueno, esan dezu ez, purpurina poltsa eta hilabetetan, zoaz, uste dala urtetan. Urtetan, bai. Uste dut, Egia da, urtetan. Depende zeinentzat eta depende nola, baina, bueno, azkenean ni neu bizitzen ari naizen prozesua ez dago bukatuta eta oraindik uste dut asko falta zaidala, ez? Baina, bueno, egia da, eta hori lagunen batek ere komentatu dit, ez? Ze politak korto bat atera dela prozesu zail honetan, ez? Esan deten bezala nik uste dut sortzen degunok askotan aruntza tiratzen degula bizitzako momentu zaila askotan, ez? Adibidez, bueno, Isaki Lakuestaren alaba orain dela pare bat urte hiltzan 10 urte besterik ez zituela, eta nik berari irakurri diot, ez? Artikuloren bat, hori aurrera egin zuela segundo premio pelikularekin, orain Flores para Antonio ere aurkeztuko du, eta nik uste dut seguruna berak ere eukiko duen min izugarri horretan sorkuntza bai dela, ez dakit sortzaileok daukagun bizitzeko erabat, azkenean. Ze polita. Uste duzu 10 urte barru ikusiko duzula zure lan hau? Hau da, doluaren beste faseetan zaudenean itzuliko zarela? Nik uste baietz. Oraingoz, egia da oraingoz kortoak bakarrik egin ditu dela, ze jende askok ez ditu bere pelikulak berriro ikusten. Baina nik orokorrean beti ikusi izan ditut nire kortoak, eta hau gainera inberezia izan da, pentsatzen dut beti ikusiko detela kariñoz, ez? Baita, begira, hau, nire aurreko kortoan, 3. kuadernoan, momentu batean Ana Torrentek Joiesen diarioko esaldi bat irakurtzen zuen, ez? Eta hortik zetorren kortoaren izenburua 3. kuadernoan, nola, kuaderno batean idatziz, ez? Eta hori irakurtzen dezunean, konturatzen zean nolakoa zinen eta zer sentitzen zenuen iraganean. Eta hori beti, zure buruaren nolako argazki bat eukitzea iraganean, bueno, oso berezia iruditzen zait. Eta pentsatzen duten mendik 10 urtera korto hau, ni orain ikusteko erabat izango dela, ez? Ze polita. Ez dugu aipatu, baino lan honen pixu handia Edurne Azkarrak sostengatzen du. Bai. Edurne ikusten duzunean filmean, zu ikusten zara? Hori ez erabat. Ez.
Egia da, nire gauza asko daudela, baina nik uste dut hori dela fikzioaren elementuetako bat, ez? Eta agian horregatik atera zaitere kasu honetan fikzio bat egitea lehenengo aldiz. Dalako, abia puntuan ere esperientzia da, baina eraikiko dut, ez? Eta orduan zinearen elementu, hori. Edurne fikzio, maite ikusten dut. Hasieratik jakin zenuen Edurnerekin egin nahi zenuela lan, edo casting prozesu bat egon da? Hasieratik nekien. Hasieratik. Bai. Ez dakit etorkizuneko pelikuletan, eta ikusiko dugu. Azkenean prozesu bakoitza oso ezberdina da, baina niri orokorrean castingak ez zaizkit gustatzen. Ze iruditzen zait oso gogorra, badakit horrela dela, baina hori, zuk 3 pertsona konbokatu eta badakizula bakarrarekin geldituko zehala. Eta beti izaten dugu, kostatzen zait. Eta kasu honetan banekien Edurnerekin lan egin nahi nuela, eta justo orain dela urtebete zinemaldian koinziditu genuen festa batean, eta hurbildu nintzen beraren gana, eta esan nion aizu Edurne, proiektu bat idazten ari naiz, gustatuko litzaidake zurekin lan egitea, bidali nizkion nire aurreko kortoak eta laburraren gidoia, eta baietz esan zidan. Zer gauza ederra Goiuri pentsatzea, uste dudala festa hartan guere egon ginela. Eta festa hartan horrelako zerbait egin politia gertatu zela. Gauza gehiago ere gertatu ziren. Edurnek dantza egin zuen festa horretan. Noski. Zango nuke. Festak dantza egiteko. Horregatik. Eta uste dut bihara munean ez pazen urrengoan hemen egon zela gurekin gozaltzen. Benetan, Bai, ze Gronx jatetxaren eskutik diamantezko gozariak sekzioare egiten dugu. Eta beratzen goizeko gonbidatu goiztiarrena. Eta pentsa, ez zigun kontatu, festa honetan eukidut proposamen bat, eta datorren zinemaldian estrenatuko da. Hori orduan etzen egiten, baina begira ze politia, niari nintzen pentsatzen, Rebordin oso pozik egongo dela, hori entzundakoan, zinemaldiak hori ere izan behar duelako, ez? Guri iristen zaiguna askotan da alfombra gorria, eta ze pertsona ospetsu etorriko den, eta ze soineko eramango duen, ez dakit, irikiera ekitaldiko galan, baina zinemaldi batek ere, benetan kulturan eragina izan behar bali badu, horrelako gauzengatik da, ez da? Elkartzen dituz, izan behar duelako sare bat sortzeko leku bat, eta orduan ze polita, zinemaldian, glamurra zaratago, horrelako lankidetzak Bai, horrela izan zen gainera, eta zinemaldian izan ez balitz, zailagoa da, edo ez da impertsonala, ez? Kontaktua lor nezakeen, telefonoz deitu, email bat idatzi, baina, klaro, askoz politagoa da esatea. Edurne barkatu, lurrola izola naiz, zire zuzendaria naiz, proiektu bat daukat eta zurekin egin nahi lan. Oso polita da. Oso polita da. Eta zorionez, gertatzen dira horrelako gehiago, eta horrek ere zentzu bat ematen dio ingurumari horri guztiari, ez da? Aizue, variazioak atzo ikusteko aukera izan zuten lehen ikusleek, arratsaldeko 4etan hasi zen labur metraien, film laburren programa horretan, eta baita gaueko saioan ere, baina gaur bertan arratsaldeko 4etatik aurrera Antiguo Bern izango da ikusgai, God is Shy, Disappeared eta The Strike film laburrekin batera, eta azken kolpea, nolabait bidelagun berekin izango dena, bihar aste artea gaueko 9:00, pixkate, eguna aztoratuta duenarentzat bada gaueko oraindik saio, sasi golfo esango dugu horitako bat, ez da ordutegi golfo tradizionala zinean, baina 9:00 ja bada pixatola berantiarra, eta bertan ikusteko aukera izango da. Baluro Laizola, gauzat esan. Azkeneko galdera bat daukanik. Ze oso politia inigo orain aipatu dituzun emanaldi horiek, eta zinemaldian, eta horrek beste kutsu badauka, baina nik badakit zinemaldira iritsi aurretik, pase pribatu bat egin zenuela familiarekin, eta zinemaldikoa, zinemaldiari garrantziak kendu gabe, pentsatzen dut hori zuretzat oso garrantzitsua izango zela, eta jakin nahiko nuke harrera nolako izan zen. Oso pase polita izan zen, negarretera zitzaidan aurkezpenean, ze hori bai gertatzen zaidala laburronekin, unkitzen hauen ez beti horri biltzen naiz malkoak aguantatu nahian, baina Claudia produktoran erekin atera zen korto aurkeztera eta beti norbait eskua hartzen daukazula erresagoa da, jendeari asko gustatu zitzaion, batzuk unkituta atera ziren, batzuk negarrez, batzuk negarra izkutatzen, eta gero oso polita izan zen, ze Los Riojanos izeneko taberna dago Hortabakalera parean,
eta ara junginen denok ospatzera. Polita. Zelen aipatu dut, eta bai egia dela, niri zinea egitea ikaragarri gustatzen zait. Baina beti da lana, esfortzua, ez? Nervioak, eta behin bukatuta dagoela jendearekin partekatu ahal izatea, nire ustez beti izan behar da ospakizun bat, ez? Osea, que, bueno. Polita. Hori. Lurola izola azken galdera bat agurtu horretik, nik esan dute nuela egingo eta ez dute egingo. Baina datorren urteko zinemaldian aitzaki berri bat izango dugu hemen kafe hartzeko? Asko gustatuko litzeake. Kontua da normalean luze metraiak igual hemendik bira? Bira, ez? Bai, horregatik nik Ikusiko dugu. galdetu gabe galdetu dizut eta zuk erantzun didazu, Bai. beraz, gustora. Denean izango da, nahi duzunean hartuko dugu Bai. urrengo kafe hori, ez da git, 3., 4., zenbagarrena izango den, baina beti da plazarra zurekin, Berdin. hemen kafeak hartzea. Eskerrik asko. Mila esker. Entzuleok, Sara Zuzaiaren bat kantuarekin egingo ditugu urrengo 2 minutu eskaxak eta aurrera egingo dugu protagonista gehiagorekin. Baina protagonista gehiagoren bila egin aurretik, azken ordukoaren bila ere egin behar dugu salto gure estudio zentraletara, bertan dagoeneko informazioa zai du, eta baita zai gure lankide Iraia Kambra. Iraia, segundu bat emaidazu, orain bai, nahi duzunean. Egunon, ertzaintzak ikerketapean jarraitzen du Bilboko Soloko etxe auzoan atzo goizean izandako hilketa argitzeko. 21 urteko gizon bat hil zuten arma zuriz egindako eraso baten ondorioz eta hiltzailea edo hiltzaileak oraindik ez dira identifikatu. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, igande goizeko 7:00 gutxitan jaso zuten abisua, Fika kaleko 33. zenbaki inguruan istiluak zeudela esanez. Bertaratu ziren agenteek bularrean zauritu aurkitu zuen gaztea, larrialdi zerbitzu gurutzetako ospitalera eraman zuten, baina zauri larrien ondorioz handi gutxira hil zen. Azken orduetan baieztatu dute hildakoaren identitatea. 21 urteko gizona jatorriz Marokokoa. Lekukoen arabera erasoa borroka baten ondorioz gertatu zen eta istiluan makilak eta botilak ere erabili ziren. Poliziak inguruko tabernari eta bizilagunekin hitz egin du informazioa biltzeko eta hainbat leku miatu dituzte. Polizia zientifikoa laginak hartzen ari da eta oraindik ez dute erasoan erabilitako arma aurkitu. Ikerketak zabalik jarraitzen du eta ertzaintzak herritarren laguntza eskertu du informazio erabilgarria eman dezaten lekukoak aurkitzeko asmoz, eta hori gaur guzti esatekoak. Eskerrik asko Iraia Kambra, informazio gehiago eguerdiko 12:00, hemen ginen berriro ere txoratuta Maspalomasera egindako bidaia honetan, gure deluxeko, gure naiz gune bereziontako pantaila erraldoian ari garelako ikusten, urrengo minutuetan izpide izango dugun pelikula puska. La estación de los amores viene y va, y los deseos no envejecen a pesar de la edad. Si pienso en cómo he malgastado. Uste dut ez dudala inoiz esaldi hau lehenago esan. Pelikula oso bat laburbildu lezaken esaldia ere bada. Ausardia egotzi diote Maspalomasi. Eta enaiz ni izango hori ukatuko duenik, baina gizartearen zati handi bati ikusezin zaion errealitate batetik zinea egitea, ausarta bezain edo baino beharrezkoa ere bada. Ya verás, te sorprenderá. Tuvimos tantas ocasiones. Izango da noski filmaren hainbat unerekin ezer oso sentitu denik, baita askatasun handia sentitu duenik ere. Finean Maspalomas bada gauza asko, eta horien artean askatasuna, bakardadea, laguntasuna, familia gatazka eta mila xehetasun gehiagoren inguruko pelikula. Negarra darizula barre eginarazi diezazukeen filma. Goxoa eta garratza, denetarik du, akaso dualitatea ere bere denean daraman pelikula honetan. Bere zuzendariak, Jose Mari Goenagari eta Aitor Arregi gurekin ditugu gaur bigarren kafean, egunon bikote eta ongitorri. Egunon, zemoz. Eta ezartan hasi horretik zorionak uste dut agerian geratu dela, etxe honetan pelikula asko gustatu zaigula. Mila esker, posten gaitu, egia esan. Lehenengo galderatik egin badugu ez dago, Juri? Bai, gonbidatu guztiei egin diogu orain arte eta aste honetan ere egiten jarraituko dugu. Agian noizbait egin dizuete galdera hau, baino bakoitzak erantzuteko da, ea gogoan duzuen zineman ikusi zenuten lehenengo pelikula zein den. Bueno, gauza hauek badakizu nolakoak dian eta agian etzan lehenengoa, baina nire oroitzapenetan lehenengoa bezala geratu da, nire kasuan Pinotxo izan zen.
Gainago goratzen naiz izan zala Groseko, nik ez dakit Saboi zinema izango zan, baino zan, leno egoten zian sesion kontinua deitze zana, pelikula behin eta berriz botatzen zuten segidan, ez? Eta nik gogoan dakat, pelikula hori ikusi nula sartu ginean hasita zegon, eta gero geratu ginen hasi ere ikusteko. Eta bai, hori da nik behintzat nire oroitzapenean dakaten zinemarekin erlazionatuta lehendabiziko oroitzapena hori da. Nik, bi esango dizkizut. Batala garbi oroitzen dudana da Gremlins. Nire lagun batekin gaizkarzuak joan nintzenean ikustea. Eta hori gaina daukat oso garbiz kriston impactua sortu zian. Baina dena esateko, usteot aurretik ikusi nola bat, bere garaien pentsatuna amestu danen, posible da existitzen da bai, interneten dana ikusten kutrada bat, zeukan esena Spiderman en Hong Kong. Aitarek eraman ninduen, eta gero YouTubeen begiratut, eta bai, existitzen da, eta da serie Z, lau eurokin indako gauza bat, baina hor dago, eta nik uste hori lehenago ikusi nola. Harinez konturatzen goi Jose Mari eta Aitor gazteak dira, eta ez dute arazo handirik izango adinarekin, lehengoan Lara Izagirremen ere izan zen, ez dut berak ere ez zuela, Lur Olaizola izan da lehen, berak ere ez. Norbaitek adina esateko arazorik baldin badauka, bere lehen pelikula galdetzea badela pixka bat adina galdetza bezala. Salatzea. Nik lehengoan jakin nuen Lara Izagirre nire kintakoa zela esan zuen pelikula batik, badakit eurak zertxo baitelduagoak asko ez badirela, piztasko ematen dira, pelikularekin. Eta zein da, bazuk ikusi zenuen lehenengo pelikula? Egia esaten ibari duzu, egun hauetan egin duzun bitartean pentsatzen saiatu naiz, ez dut gogoratzen. Nik Mortadelo eta Filemon. Oso gaztea zea. Nik gogoan dut Kolmillo Blankorekin egin nuela Negar lehenengoz. Eta uste dut azkenekos, ez atzo Karmelerekin ere Maspalomasekin ere negun, baina Negarrak gutxi irauntzuen egia esan, ze Negarraz negoela parrezka ere hasi nintzen lehen ere esan dute sarreran, eta uste dut doai hori ere baduela pelikulak, baina guazen Maspalomasen murgiltzera, ausardia hitz egin da asko, eta galdera da, ea zuek pelikula ausarta dela uste duzuen. Markatu, nik uste dut, ausarta dela esaten denean, ez dela, nire ustez ez da esageratzen. Bai ikutzen ditu gai batzuk ustez askotan ematen duena gizartean eta oso erraiz da barra-barra erabiltzen dianak, eta ematen duela, hori ja, inkluso batek besteek esan dira, gandituta da, ez da horri buruz eta behatzen ibili jarri, baina gero konturatzea eta pelikula egiten ere bat konturatzen da pixkat, adunean murgilta prozesuan, gai horiek ondiokan beste buelta bat edo gehiago behar dituztela, ez? Eta, azkenean pelikula batek sortzea, gizarte batien olako, eztabaida horrek ero bentze jartzea fokuan eta beharrezko ikusten dugu, eta gaina guretzat politia. Bai, baina egia da baita ere, pelikula egiten genuen momentuan ikuste ez genula hori pentsatzen. Hau da, zuk egite duzu azkenean, edo kontatze duzu barruan dakazuna, edo historia idazten duzu eta ez zaude pentsatzen, hau oso ausarte izango da, edo gauza ausart bat egiten ari gea, ez. Nik uste hori gehiago ateatzen dela behin estrenatzen danean eta publikoaren ikuspegiarekin, ez, osatzen den ausardian nik uste orduan osatzen dela, ez, zu egiten zaudenean haizea pentsatzen ze behar dezun historio hori kontatzeko eta kitxo ez. Hala eta guztiz ere Euskal imaginarioan, eta gero entzungo dugu Jose Ramon Soroiz, Pinpix, Jose Ramon Soroiz bada, ez, gure zinema gintzaren ikono bat, eta bada gure iruditeriaren ikono bat, pelikula ikustera doanak 3. minutuan, 2. minutuan, minutu eta 40. segunduan, danbateko bat jasotzen du. Bada, behintzat, akaso ikonoklasa xamarra Jose Ramon Soroiz ikustean Maspalomasen. Bai, eta Jose Ramon Soroiz bai izan da ausarta, esan edet, bera eta
berarekin lan egiten genuenean, bagenekien berak behar zuela ausardia hori, Eta ez? zu baita idazterazkoa, Jose Mari. Bueno, eskendu... baina nik ez nuen hola prozesatzen, desde luego, baina Jose Ramonek behartzun eta gaina hau komentatzen genuen, ausarta behar dezu izan hori egiteko, ez? Eta gaina kuriosoa da, ze Jose Ramon ezagutze dezunean guztiz kontrakoa da, oso beldurtia da, asko angustiatzen da gauza guztiekin, eta nik ez dakit azkenian nundikan atera duen indarra, agian horregatik, ez? Nolabait berak daukan beldur hori edo superatzeko edo egin duen esfortzu hori egiteko edo indarra atera du, ez? Eta bera bai, oso, nik esango nuke oso ausarta izan dela, eta bai, pelikula egiten genuenean, komentatzen genuenela denbora guztian, ez? Guk uste dugu Euskal Herrian, zer esana emango duela, ze azkenean, Jose Ramon Soroiz denentzako da ezaguna, ez? Gaina da oso aktore intergenerazionala, ez? Batzuentzako Jose Lontxo da, beste batzuentzako Arizko lehendakaria, beste batzuentzako Martin, edo gazteentzako orain, irabazi arteko aitona, ez? Orduan, denek ezagutzen dute gutxi gora bera, baina oso registro desberdin batean, ez? Eta orduan oain, ze sorpresa hartuko dute, batek baino gehiagok. Atzok hauean, ia pixkat jendearekin eta gure pixkat ilusio eta gabetia jakimina hor bazegoen, ez? Jendeak nola hartuko duen, ez dakit Euskal Herria, baina bentzeta atzokoa ez baldin espektro bat edo lagin bat ikusteko ze gertatzen da, nik uste dut orokorrean jendea oso harrituta gatzen dela, Jose Ramon nola ikusita, baina harrituta onerako. Eta gero aldiberian ikusten aiza Vicente, baina aldiberian ikusten aiza Jose Ramon, ez? Ez dakit hor badago zerbait bere pertsonaia mitikoetatik ero badagoen, ez dakit dagoen bere begiradarekin, nahaztua edo dago hor zerbait erreala daukana beak ez berez, eta bai, eta gero, eta behaz egon, posesoratzen baita. Lan horretarako jakin badakigu intimitate koordinatzailearen figura ere izan dezula, pentsatzen dut Soroizentzat hori ere oso lagungarria izan dela. Bai, Soroizentzat eta guretzako ere, bai, ez? Horra azkenian, bai, izan ditugu Tabata eta Lucia, gainatzo egon zian ere bai, eta behaiek ere oso pozik zeuden. Bai, oso garrantzitsua izan zen denentzako, ja pelikulari buruz Jose Ramonekin hitz egiten hasi ginean, bere ardura nagusienetakoa, edo nagusiena sexu eszenak zian, eta biluztu beharra, eta, hoi guztia, ez? Orduan argi ikusi genuen hasieratik koordinatzaileak beharrezkoak ziala, ez? Intimidade koordinatzaileak, baina lehendabiziko aldia zen beraiekin lan egiten genuela, orduan, ez genekin oso ondo nola joango zen hori, ez? Eta oso lagungarria izan da, ez? Eta logikoa da ere bai, ez? Azkenean, borroka estena batean espezialistak eta badituzu, eta borroka koordinatzaileak, eta sexu estenetan bai, hain delikatua da beti hori, osea, aktoreak oso espuesto daude, ez? Eta, hor behaiek eukitzea egiten du dana oso sistematizatua egotea, ez? Eta orduan gu elkartzen ginean beraiekin, azaltzen genien nola nahi genitun estena horiek izatea, ze planotan, behaiek ere batzutan rekursoak edo soluzioak emate dizkizute, mugimendua edo penetrazio bat simulatzen nahi zeanean, mugimendua edo errealistagoa izateko, jarri behar da pilates pilotatxo bat desinflatuta behaien artean, ez? Eta holakoak, ez? Horrelako soluzioak badituzte. Batzuk erakutzen zizkiguten txikia zianak, artikulatuak, eta zein da zuen nahi dezuen postura, oso era hotz eta profesionalian dena, bestela ateatzen izu irrifarret txatxu bat. Baina hola, eta beheko oso seria begiratzen dituzten. Eska hasieran ateatzen zaizu, hasten zen eta behaiek oso seria, eta ja sartzen ze arroi horretan. Ez zatikan gaude beti. Nola nahi duzu, seriotasun mediku batekin, nola nahi duzu felazio hau grabatu? Nahi duzu hola egin, bestera egin.
Eta, baina izan zen, esperientzia bat, uste dut hemendik aurrera olako gauzak egin behar ditugunean. Bai, orduan gero guk ja saltzen genionean, gero, beraiek ja hitz egiten zuten zuzenean Jose Ramonekin, ez? Eta azkenean aktoreak batzuetan baita ere, zuzendariekin, naiz eta Jose Ramonekin oso erlazio zuzena egondan denbora guztian, baina batzuetan igual ez dia ausartzen esatera gauzaren bat, orduan, hor koordinatzaileak erdian eukitzea beti lagungarria da, ez? Ze interesgarria figura hau eta zenbat aldatu den azken urteetan, ez? Aktore asko aipatzen dute hau lehen etzela existitzen, aipatu duzu zuentzat lehenengo aldia zela, galdera hori ere banuen, ze pentsatzen jarri naiz bezakit, La Trinchera Infinitan badago bortxaketa estena bat, eta orduan etzen uten erabili intibitate koordinazio bat, agian orduan ere etzen hitz egiten figura honetaz, eta asko aldatu da zinema zentzu horretan, eta ze interesgarria entzutean nolakoa den. Bai, Trintxeran konkretuki estena horretan, bai onzan koordinatzaile, baina akzio koordinatzaile. Azkenean bortxaketa bat zegoen, baina gero protagonistak atzedik hartezun Guardia Zibila eta itotze zuen, eta bai, nahiko figura berria da. Ni pentsatzen nuen, estatu batuetan, olako gauzak eta aspalditik aiziela egin, baina itxuran ez, mitxuaren semeo alaba da figura bada, ez? Bueno, plataformek ere asko egin dute hor, plataformak eta oso zorrotzak dira horretan, ez duten nahi prensa txarrik, ez denuntziarik, ez dakizer, eta orduan, eta oso ondoago, zaudenean olako estena bat prestatzen, eta guri gertatu zitzekon Trintxera Infinitan baita, hor daude hainbat estena bat luzeena edo, hor, egon ginen Belen eta Antonioekin pixkat hitz egiten, eta eskerrak beraiek esperientzia zuten, nik uste ikusi gintuztela neko Berdexa Marguri ere, erakutsi ginen olako referentzia batzu pelikulatzen, bale oso ondo, eta gero, hasi zian, eta ia gu ginen beldurtu gogo, baina, moztu, desetzen pixkaten. Moztu, ja. Oso puritanoak izan ginen, bai, jesuitak edo. Baina hortaz gain, hori gertatzen da, eta hori ondo etortze zaizu, ikusten duzu, olako egoeratan eta askotan oso erraxa dela marra pasatzea. Ez, esatia zuk aktore bati, venga, eta hori liatu zaitezte, baina hori zer da liatu zaitezte, eta violentatu daiteke asko, normala moduan aktorea, ez? Eta koordinatzaileak zubilanak egitu dituzte hor. Soroizen interpretazioan badaude bi soroiz, pelikulare bada ez, dualitate film bat, ez dira bi pelikula, baina pelikula bat bitan, eta era berean bata bestearen oso menpeko direnak, ez, ezin uler daitezke bata besterik gabe. Baina pentsatzen dut mugarri hori, Maspalomas izenburua non kokatu horretan, zuzendariok, gidoilariak, dantza eraman duzuela, gehiago jakinda Muriartitarrok nola egiten duzuen lan, eta edizioan, gidoiari buelta asko ematen dizkiozuela, egon da Maspalomas luzeago bat pelikula honetan, alegia Maspalomas sekuentzia luzeago bat? Ez gehiegi nik esango nuke, bai, zeo zer luzatu zitekeen, baina ez da ere, hau da, bagenekin filmaren konfliktuaren korapilloa edo erresidentzian edo egoitzan zala, ez? Orduan, Maspalomas oso erakargarria da, ez? Baina, gero, historio guztia egoitzan pasatzen da, ez? Batez ere, baina oso garrantzitsua zen nolabait egoitzako historio hori edo ondo funtzionaz ezan, aurreko Maspalomaseko zati hori oso indartsua izatea, ez? Behar genuen oso kontraste handia, behar badazuk esaten dezun dualitate horrekin lotuta, ez? Azkenean pelikulak hitz egiten du horri buruz, ez? Zer da kanpoan, armairuaren kanpoan egotea, zer da barruan egotea, batzuetan kanpoan zaudela esate zu edo Maspalomas zer da, libre izatea edo armairu handi batean egotea, ez? Orduan, dualitate hori hor presente dago, ez? Eta horretarako behar genuen asko kontrastatzea baita ere, azkenean, dualitatearen parte garrantzitsua zan hori, ez? Orduan, ja, aria galdu indet. Ez, hori, esan dezu, ez? Maspalomas bea daukan garrantzia, eta presentzia. Ez da bakarrik ditun minutuak, baizik eta nola
errezientzen gaudenean. Zer ritmo dagoen eta, ez? Eta Maspalomas bera ere zelan evokazio bat, ez? Bai. Eta egia da, oso erakargarria zala, Maspalomas, eta esatezu, egongo nintzateke hemen denbora pilo bat, baina egia da baita ere gero historialdetikan etzuela edo ez genuen lortu gehiago irautea, ze azkenean bertan kontatzen dana, hor ikusten dana da gutxi gora bera, ez? Baina, bueno, bai, pareitan egunean, ez, desfilearen egunean, hor grabatu genitun orduak, ez? Bai, izan zen oso eta gero oso zatitxo txiki bada. Oso egun bereziaz, izan zen pixkat agerrilla esaten dena, ez? De hecho, gudakugula broma bat, ausartuko nahiz esatea, Josemare. Gure artian, tontakeria bada, eta resaka emozional honetan botatzen du, gure grazia egiten digu, daukan estruktura dalako pixkat, pelikula beliko batena, dala Salvada Soldada Ryan. Ez? Euskal Salvada Soldada Ryan, hasi, broma itzel bat, osea, lehenengo zatia, ematen du dala aste gauza bat, eta batean, eta orain, azten gara historia. Gure Vicenteren historian, ez? Baina, bueno, ez posi gabe. Zederra Vicenteren historia hori, bigarren historia hori, Maspalomas ostean gertatzen den hori dena, eta ze garrantzitsu hor Kandido Urangaren papera. Nik Kandidori mezua botani honatzu, ez dakit Kandidorik onena ez ote dugun ikusi Maspalomasen eta pentsa Kandido asko ikusi ditugula. Oso neurrira egindako trajea zen, edo Kandido izan da traje horri oso ondo egokitu den aktorea? Gauza izan zen, bueno, ze Kandidoren pertsonaiarekin, Xantiren pertsonaiarekin, momentu batean pentsatu genuen erdalduna izatea. Baitere, bueno, Vicenteren eta Xantiren arteko distantzia hori indikan handiagoa izateko, ez? Baina, gero, bueno, pixka bat behar genuen, bakizute portzentaia asuntoak diala eta ETBek eskatzen zigun, bueno, portzentaia batera iristea eta orduan behar genuen nolabait Kandido ere euskalduna Kandido Xanti euskalduna izatea. Eta behin hori planteatuta, bueno, nik esango nuke gazteleraz izan behartzenean ere Kandido buruan genuela, beste aukera batzuen artean. Eta euskeraz izan behartzenean Xanti, casting bat egin genuen, baina Kandido oso buruan genuen, eta iritsi zanean, eta ikusi genuenean, esan genuen, bera da. Osea, izan zen, batzuetan badaude castingetan revelazio momentuak, eta hori izan zen oso argia. Izan zen, ez da berako ondo egingo du, baizik, eta bera da, ez? Berak dauka Xantik behar duen guztia. Bai, ez da askotan gertatzen, baina hor izan zen garbia. Gaina ni tokatu ziten replika egitea, eta gertu okin nuen. Eta esaten hau da. Meriendatu nau, ez? Jartzen duen aurpegia, eta gero, bueno, jarraitu. Ez daukan, nahi gidoian ja asko gustatzen zitzaidan bi arteko harremana. Ez dakit, daude antipodatan, baina, eta Kandido, printzipioz ematen du janin behar duela Xanti, baina gero, bere ala ikustezu, hor humanidade badagola, ez? Zaten dion, hau gauero behar dugu, spoiler, gauero lagundu hartzuta hau ariketa egiten eta ikustezu gala gizon bat, beak esatezun moan, beak kandidatik esatezun grabazioan, ni no se me escapa una, ni garbi daukat, danak garbi ikusten dut, bestien aurpegiak, beak Xantik, oza, personajeak. Eta pelikulan hori transmititzen da persona bat, egia dela, ematen duela plaza gizon bat, askotan ahobero bat, baina geho, alkite dagoela, ez? Pixkat hau geizki baldin badago laguntzeko nago eta bestea. Eta horrek nola daukan garapen bat bien artean eramaten duena adiskidetasun batera edo ikusleak ikusiko dut norra, pelikulari nik uste asko ematen duela. Pelikularen tematika zentratzerakoan adar asko zor daitezke, ez? Batetik, homoseksualitatearen eta hirugarren adinaren eta heldutasunaren inguruko lan bat izan liteke, eta akaso aretoan egongo den jende askorentzat, lehenengo aldi izango dute sauna gehi batean murgiltzen direla, eta hori ikusten dutela, eta zoramen puntu hori. Baina hortik aratago, erresidentzian gertatzen diren, ez dakit, subtrama guzti horiek, hirugarren adinekoen arteko sexu harremanerako gozea izan heterosexuala edo izan homosexuala, hor adar pilo bat jorratu dituzu eta gainera, sentsazio ematen dutenak bere neurrian daudela. Ez dela ezer geratu anekdotan edo ez dela ezer geratu edulkorantean baizik eta hartu
landu, bagoaz aurrera, ez? Bai, guretzako oso garrantzitsua zen nolabait, behin ja erabaki zanean historioa, ez, baitere dokumentatzea pixka bat residentzien inguruan, ez, eta hor bidelagun izan ditugu baitere Matia Fundazioko langile asko, ez, eta egia da behaiek kontatzen dizkizutela gauza asko, helduen inguruan, ez, eta baitere sexualitatearekin edo erlazionatuta, ez, adibidez, kontatzen dute, nola denbora guztian desafiatzen zaituzten, ez, zuk dauzkazu ja ideia batzuk buruan, baina gero bilera batean naizea hori, ez, komentatzen ez dakit zein, zeo zer sartzen nahi da egunero, barkatu agola hitz egitea, baina ipurditik, eta dildo bat erosi behar dugu, edo ez, edo bertan agertzen dian bi Alzheimer, Alzheimeraz jota dauden bi heldu hoiek, ez, hoi historio erreal batean dago oinarrituta, ez, niri kontatutako historio batean. Orduan, nik uste dut azkenean, gure pelikulan nolabait residentzia badala gizartearen edo metafora bat, ez, non dana homogenizatzen dan, ez, eta hasiera batean pentsatzen dugu danak diala heterosexualak, pentsatzen dugu jendelduak ez daukala sexurik, eta abar, ez? Eta orduan zure esku dago nolabait horri kontra egitea, ez? Eta bai, azkenean sexualitatea edo erresidentzian sartzea bazan baitere nolabait hori mai gainean jartzea, ez? Eta esan, guri eske gertatzen zitzaigun, pelikula egiten eginen bitartean, jende askok zalantzan jartzezun, bai, baina helduek sexua, bai, ez, eta, a ber, ni Maspalomasen naiz eta ikusi dut, eta ez dakit, gero dokumentatzen zea, eta badakizu hola dala, ez? Agian batzuek ez, baina askok badaukatela impulso sexual hori, ez? Eta hori ez da amaitzen hiltzen zeran egunera arte. Eraldatu bai, baina hil ez. Orduan, horrek guztiak guretzako garrantzi handia zuen, ez? Batzuek esaten digute igual residentzia, residentzia oso ideala da, edo ez da oso egia da fikziozko residentzia bat dela, normalean residentzien baliabideak oso mugatuak dira, auxiliarrak saiatzen dira egiten aldutena, baina ez dira danara iristen, ez? Eta orduan, eta nik uste kritikoenak ziurrenik residentziko langile asko direla, ez? Eta orduan hori, bai, ja enroiatzen nahi naiz, baina... Gustorari gara, denbora dago gainera, beraz... Bale, ez, hoi da pixka bat, ez? Guk azkenean indegun erresidentzia zan pixka bat errealitatetik hartuta gure pertsonaiaren edo bidaia horretan edo lagundu zezakeen edo erresidentzia bat, ez? Eta hor planteatzen dugun erresidentziaren aldaketa, ez? Sistema aldaketa edo zerbitzuan zentratuagoa dagoen erresidentzia batetik pertsonetan zentratuagoa dagoen egoitza batera pasatzea, hori dana residentzia askotan ematen ari den zeo zer da, eta guk nolabait hori kontatu dugu, Vicenteren evoluzioarekin edo, loturak eta sortuz, ez. Xemari, esango nuke Vicente badela, ez, armairuko atearekin borrokan bizi izan den eta bizi den pertsona bat. Galdetu behar nizun eta zuk erantzun duzuk esan duzu, Maspalomas ez ote den, ez, armairu erraldoi bat, armairu handi bat. Lortu du Vicentek pelikula honetan armairutik ateratzea? Nik uste dut armairutikan etzeala sekula erabat ateratzen. Azkenean, errealitate berri batera aurre egin behar diozunean, berriro ere armairuan zaude, ez? Eta hor sartzen da berriro ere homogenizaziorako joera, ez? Agian bazoaz toki berri batera, eta azten dia hitz egiten, eta komentario bat egite dute, eta igual ere esate duzu. Honek nik uste pentsatu dula ni heteroa naizela, baina ez diot azalpenik emango, eta ez diot azalpenik ematen, baina gero aurrera zoaz, eta baina noin igual berandu egida azalpen hori emateko, edo gauza asko egon daitezke, ez? Eta orduan momentu askotan egon zaitezke armairuan berriro ere, ez? Eta nik uste dut azkenean Vicentek bidai honetan egiten duena behintzat dala autonarpenerako bidai bat, ez? Eta nik esango nuke filme amaieran edo pentsatu nahi dut berak nolabait bere burua hobeto onartzen duela,
eta hori ja bada zerbait, ez? Baina armairua erabat hautsi nik uste dut hori ez dala gertatzen. Nik hor gauza gitzearen eta guztiz ados egon da esaten duenak Josemarik, gustatzen zaidana planteamendutik, beak komentatzen zuenean armairu sartzen den pertsona baten historia badala, eta gero azkenean auto onarpen horreta dijoala. Eta atzo gertatu zitzaidan, bate baino gehiago komentatzen zian heterosexuala zianak, baina ikusitela pixkat beraien burua edo nolabait reflejauta. Azkenean, armairuan sartze hori ez da bakarrik identitate sexual batekin lotzen den zerbait, ez? Baita dago hor atzean buruari izaten diozun gezurrekin lotuta, ez? Osea, gezurrak izaten duanean da, askotan igual, nahi diezunean zerbait egin eta etzainen ausartzen da, eta orduan ez egokitzen izan eta ez pauso bat ematea, ez? Askotan esaten duen, armairutik ateatzea da, askotan baita, ez dakit, lan ez aldatzea edo bikotea ustea, edo beste nun baitera jutea, edo... Osea, zure buruei uste asko, gezur asko esaten hiltzen garela, ez? Eta zintzotasun batetik egiten badezu, Vicentek egiten duen pixkat evoluzio hori edo, hor badagoela resonantzia bat ikusleengan. Kendu gabe, inundik inora, pixua homosexualidadearen zehari, hori da zentrala. Baina, uste bai lortzen, nik nahiko nuke sinistu bai lortzen duela baita resonantzia hori. Nik aipatu dut lehen negarrune hori, uste dute, spoilerrik egin gabe, zuzendariek intuitu dezaketela momentu esperogarrienean egin nuela nik negarra. Ba ez pentsa, nik pixkat despistatuta nabil, momentu pare bat, ez? Ados, pelikularen 80% igaro den horretan, guzera bera. Eta gero hausnartzen, nik uste dut ez dudala egin negar gertatu den horregatik. Edo ez horregatik bakarrik behintzat. Dut pelikula guztiagatik ari naizela egiten negar. Ze pelikula bada finean bakardadearen inguruko pelikula bat ere ez, eta horrek egiten du akaso min momentu horretan eta pelikularen momentu askotan, ez? Ba, beida, oain igual esan dezu edo klabe bat eman dezu, ni pixka despistatuta nabil, beste batzutan badakizu gutxi gora bera non dagoen negarra, ez? Eta iruditzen zait pelikula honetan jendeak momentu desberdinetan egiten duela negar, ez? Igual batez ere egon daiteke momentu bat, baina nik uste, edo nahi behintzat gertatzen zaite emozioa iritsi zaidanean, ze oso zaila egiten zaitu entxe bertan emozio hori jasotzea, baina iristen zaidanean momentu desberdinetan izan daitekeela eta askotan ez dagoela momentu zehatz horri lotuta, baizik eta dala pixka bat nolabait momentu horretan jasotzen duzu igual, historio osoan kontatzen dizun zea horren emozioa, ez? Eta izan daiteke, nik uste dut, pelikula honek sortzen duen emozioa agian dagoela lotuta gehiago osotasunarekin eta ez momentu zehatz batekin, ez? Gauza zehatzagotara joango orain, behin minutuak pixkat gainean botatzen ari zaizkigu eta, lantalde guztia zoriondu beharko litzateke horrelako pelikula batean, baina nik baditut pare bat izen hor buruan, Nagora Aranbururi kale bat jarriko diogu zinemaldian egunen batean. Merezi du. Zubi bat. Bai, zubi bat. Maria Cristina Zubi aldatu dezakegu izenez. Eta bestea burura etorri zaidana egunotan, Carmele pelikula ikusi eta gero ere, Kepa Errasti, bi paper antipodiko egiten dago Maspalomasen eta Carmelen, eta zebeharrezko horrelako aktore poliedriko zelan egiten duen, pixkat Maspalomasera jetxita berriro, zelan egiten duten, asko, baina Nagore eta Keparen paper horiek, wow. Eta Zorion bera, baita Zorionek paper txiki baduka, baina netzako pixo handia eukan aldi berian, ez? Maspalomasekin lotuta evokazio horretan. Baina bai, Nagore Aranburu, oin, lau pelikulakin dago? Hiru pelikula eta telesaila. Eta hori da, Los Domingos. Eta ez ote dugun fin laburren batean despistatuta. Neiko, ja hori izan da, dana izan da, zoragarria da, beti kontentzio horretatik nola transmititzen duen emozio eta buruti pasatzen zaiona, ez? Eta Kepa, beira, nik dana ondo bidian, gaur ikusiko dute Carmelen, ez paukagu beste entrevista batzuk eta hori gertatzen dela, baina
baina guk aspalditik genukan kepakin laniteko gogoa. Loreak egin Loreaken sekuentzi bazekan. Eta gero, adiz, Balentziagan eta hortxe egon zan. Korto batian ere izan genuen. Korto batian izan genuen. Asko gustatzen zaigun aktoria da, baina asko. Baina beti gauza batetik edo beste gatetik ez genuen lortzen hor pixkat enkajatzea edo, ez? Askotan kastin baten ez da bakarrik zuk egiten duzuna, baizik eta nola kombinazioa beste aktore batzekin eta noluntzen ematen zaitun, ez? Eta, bueno, Iñaki da bere personajea eta bere paperaren zator, pixkat aukerak arteatzen dinean eta azkenean Keparen aukera irten zanean, ematen dio, nik uste dut olako alde batetik bizipoz bat, ez, personajiak residentziari, baina aldi berien tensio sexual bat gure protagonistaekin, eta hor badagolako nahazketat, ematen duna samurra dela ikia, baina ez da bat erraixa. Eta, azkenean, zorionez, herri honetan, aktore osonak ditugu. Eta ez da ebilibia sakakortxuekin gauzak ateatzen, ez, usatezu. Eta azkarrak dira gainea, zatiozu, hau eta bestea, eta Kepak berila eramate zaitu nahi zuen lekura, ez. Bueno, gaur ikusteko goza, Carmen ez egin duen. Gozatu gaur Karmele ikusten ere, baina Maspalomasi geratzen zaizkio gaur. Arratsaleko 5 laurden gutxietako pasea eta arratsaleko 7takoa. Zen egiten, bari. Eta, zu batzen egin. Gaur, bi pase entzuleok uste du sarrerarik ez dela geratzen, baina izaten dira gero azken orduan agertzen diren batzuk, beraz egizazue saiakera hori, esfortzu hori, Maspalomasi ikusteko eta bestela zinemetan ikustera itxaron beharko da, data hori ere ez da gurrun egin. Ez, ostiral honetan. Ostiral honetan hori. Bai, osea, gaina... Donostin ez, Donostin igandetik aurrera. Bai, baina, bueno, Bilbon aurrestrainaldi bat dago baita ere ostegunean, Iruñan ere bai, bueno, Aitor Bilbon egongo da, ni Iruñan izango naiz, eta gero 26-tikan aurrera, Donostian 28-tikan aurrera, zinemetan. Zinemetan Maspalomas ikustazue. Azken gozat kontatu behar dizuet, Gronx jatetxearekin elkarlanean diamantezko gosariak eskaintzen dizkiegu gure izarrei. Gaur zuei egokitu zaizu diamantezko gosari hori hartzea. Eta aukeratu behar duzu guk, Arrautz Benediktarren zale amorratu garela itortu diegu entzuli behin gehiagotan. Baina 3 mota daude. Hori da. Bai? Bai, badaude txerri kabezadarekin, maskadarekin egindakoa, urdai azpikoarekin egindakoa, eta izokinarekin egindakoa. Denak maionesa holandesa modukoa daramate, zaldibiko arrautza ikaragarri honak, bai, zuek aukeratu behar duzu, garbi daukazu zer nahi duzu, bueno, joan zaitez bestela Gronxek. Nik menua ikusi barko dut, pixka bat, ze aukera dauden. Baina izokinak bai nire ere atentzio ditu dit. Zoazte, aitziberrengatik galdetu eta esaiozue, bigarren kafeko lagunek, zaldibiko arrautzen anekdota kontatzeko. Angelina Jolirekin badauka hor, zaldibiko arrautzekin pasartetxe bat. Jose Mari Goenaga, Aitor Arregin, mila esker, zoriona behon dizuela, gozatu zinemaldieri geratzen zaiona, Maspalomasi dagokiona, eta orain geratzen dena, eta izango dugu berriz ere egoteko aukera. Mi esker. Entzuleok, goizeko 11 eta 40 minutu, azken minutuak igaro ditugu hementxe Maspalomas giroan, baina baditugu protagonista gehiago dagoeneko gurekin setera horbiltzeko, eta segituan aurkeztuko dizkizuegu, beraz, geratu hemen gurekin naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Azkenean etorri gara, naiz irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Ostegunero, 15 hemen, arratsaldeko 7etan. Naiz irratian. Maite ditugu asteburuak. Egunak berandu hasi eta beranduago amaitzen direlako besteak beste. Larunbat eta igandeetan goizeko 9:00 aurrera asteburuko aria. Naiz irratia.
Naiz irratian, bigarren kafea. Txikitan maitasuna erreprimitu egin ziguten pelikularen zati hori laguna moztu ziguten Paradisu zineman ikusiko gara. Amabia egokitu zaio aurten alboko geibostari kartelean. Ekitaldiak 2 modutara zenbatzen ditu Donostiako zinemaldi alternatiboak. Lehen zenbaki horri urtez urte bait gehitzen zaio eta eskuinekoaren bidez 5 gehiago eransten dira. Kortxoenea Gaztetxea egoitza izan zuen ekitaldiei erreferentzia eginez aurtengoak ere eman ditu lehen urratsak eta bigarren urtez Palestina erdigunean jarrita ari dira egiten. Pentsamendu kritikoa sustatzea eta hausnarketarako eremu izatea du eta aurtengoa ematen ari denaz eta geratzen zaionaz aritzeko gonbidatu dugu Markel Ormazabal, Donostiako zinemaldi alternatiboko antolaguntzako kidea bigarren kafera. Egunon, Markel? Egunon zuei. Zer moduz gara? Ondo. Astelenarekin, baina ondo. Bueno, ez da seinale txarra izaten hori. Goiuri ez dakit, Markeli galdera egin behar diogun edo? Noski baietz, ari gara, hemen gure gonbidatu guzti galdera berbera egiten eta zuri ere egin behar dizugu. Gogoan duzu zein den zineman ikusi zenuen lehenengo pelikula? Wow, egia esan ez. Karo, Donostiarra izan da, pelikula eta filme asko ikusi ditu alako. Ez dakit, arriesgatuko nintzen esaten Disneyen baten bat izango zalantzari gabe. Baina ez, edola ez dut akorduan filme konkreturik. Oso ondo. Akorduan ditut, zinemaldian zehar, belodromoan egiten ziren, eta bereziki Hartza, El Oso pelikula ikastolarekin eraman dituzten trauma kolektibo izugarri bat izan zen. Ze urtekoa zara zu, Markel? Ni 82koa, jungo ginen ikustea, esango nuke, 10-11 urterekin. Belodromo guztian, egar batian atera ginen, eta hori badut, ez da pelikula edo zinemetan ikusitako pelikula bat, baina bai pantaila handian, belodromoan, zinemaldian, eta bai, trauma kolektibo. Irakasle gaixua, gero kudatu egin behar trauma hori. Ikasle gaixua. Nik lehen Aitor Arregik esan du Gremlins pelikularena, eta nik Gremlins pelikula hori belodromoan ikusi nuen, beraz, pentsatzen dut zinemaldian ikusiko nuela, eta izan da, horrela, urteak pasatzen ari direla esaten duenaren adirazle argi eta garbia, ez dirudien arren. Goiuriren galdera honek, Goiuri bururatu zaion galdera honek, gure lotxak ere agerian uzten ditu. Bai, eta maliziatik asko dauka. Ziurrenik. Ziurrenik. Bueno, Markel, lehen da biziko urratsak eman ditu lehenengoak, oraindik ere geratzen zaio, zer moduz? Lehen da biziko egun hauek? Ondo, pixka denetarik eduki dugu, baina oroar ondo 3 saio egin ditugu. Atzo Zubietan lehenengo aldiz, Zubietako auzo herrira Gurdiartz kolektiboak eraman zuen, eta ia esan sekulako arrakasta egiten zuen eguraldiarekin. Eta igandea izan da, pena kanpoan proiektatzekoak ez zirelako, baina azkenean barruan, eta oso pozik amaitu zutela esan ziguten. Eta gero aipatu duzu ez, aurten ere Palestina erdigunean jarri nahi izan dugu, eta Palestina erdigunean dagoenez, egia da, ostiraleko saioan, barkatu 4 saio egin ditugu, ostiraleko saioan, guardetxean proiektatu behar genuenarek kointzituzun zinemaldi ofizialaren inaugurazioarekin, Palestinaren aldeko protestekin, eta hori erdipurdi atera zen, baina gainontzekoan ondo, larun batean Infiltratz dokumentala bota genuen Letaman Gaztetxean, eta lehenengo egunean Smurfit kriminal ambiental kolombiar dokumentala Uliako lore baratzetan, eta esan ondo. Baina, oraindik asko gelditzen zaigu, 6 programa, 6 proiekzio, eta bai, inkretxendo dijoala esango nuke. Esan dugu, Markel sarreran ere nola baitere badela ez pentsamendu kritikoa bizirik mantentzea, badago jendearen buruak alerta mantendu arazteko behar hori? Bai, ez dugu ukatzen zinemaldi ofizialak ere, xede hori ez duenik, edo hori lortzen ez duenik. Gu saiatzen gerana da, segurenik zinemaldi ofizialean ikusiko ez diren lan horien bitartez pentsamendu hori eragiten ez. Eta aipatzen edo egiten zenun galderari lotuta,
bereziki adibidez aurten mimo bereziz edo intentzionalitate osoarekin programatu dugu adibidez aipatutako infiltratz dokumentalaren proiekzioa, ez? Zergaitik, duela urtebete La Infiltrada pelikula izan genuen, aurten sail ofizialean kompetiziotik kanpo aurkezten da polizia infiltrazioi buruzko beste pelikula bat, ez? Un fantasma en la sombra, en la batalla, barkatu. Eta izan zitezken bi pelikula gehiago Euskal Gatazkaren errelatoaren inguruan, baina uste dugu kontestu oso berezi batean aurkezten direla biak, non eta Estatu Espainiarrean eta bereziki Madril eta herrialde katalanetan polizia infiltrazio kasu asko azaleratzen ari diren momentu honetan, ez? Horrengaitik uste genuen, gainditu egiten zula gu hori, bai, askoz ere kontestu zabalago batean ematen zela, gaina pairatu edo infiltrazioa pairatu dituzten jendiak ere horrela ulertu ditu aipatutako bi filme horiek, eta ikusten genuen garrantzitsua zela, benetan olako infiltrazio batek ekartzen dituen gainontzeko ondorio guztiak azaleratzea, eta uste dugu infiltratz dokumentalak zentzu horretan fenomenal, ez, edo primeran azaleratzen dituela, ez, orduan bai zen nolabait kontrarrelato hori edo kontrapentsamendu hori sustatzeko egindako proiekzio, espreski egindako proiekzio bat. Ez pena izan zen, egileak ezin izan zutela etorri, baina, bi zuzendarien agur bideotxo bat jarri ahal izan genuen. Gero gainera kasu batzutan aipatzen dugu ez, pentsamendu kritiko hori hausnarketarako horrek akaso iradokitzen digu erritmo pausatuago bat, lasaiago bat, eta horretan solasaldi ezberdinak ere izaten dira proiekzioekin batera eta horrek ere lagunduko du. Bai, noski, saiatzen gera beti egileak ekartzen, egileen bitartez solasaldi pausatu hori edo egiten, ezin denean egileekin, bestelako bitartekoak erabiltzen ditugu, ez? Eta adibidez, ostegun honetan, Simio a los cables dokumentala botako dugu, egileak, Sotaterra kolektiboa, Valentziarrak, bertan edukiko ditugu, aurkeztu eta beraiek egingo dute, baina gero solasaldirako adibidez, Donostialdeko bi DJ edo musika jartzailearen parte hartzea ere edukiko dugu, ez? Orduan, horrelako maximix batekin, baina bai, gero hori proiekzioak berandu izaten dira, astean zehar denean jendea presa edukitzen du, baina, ahalegintzen gera, ondorengo denbora hori ez, proiekzioaren osteko denbora hori, alik eta erosoena izaten. Esan behar dut adibidez, infiltratzen kasuan ezin izan zela. Amaitu eta denok alako hain gorpuz txarrarekin amaitu genuen isiltasun erabatekoa sortu zela, ez? Bada, hausnarketa egiteko beste modu bat ere bai, isiltasuna. Eta baina bai bitxia izan zen, isiltasun erabatekoa izan zen. Esango dugu, zinemaldi alternatiboak badituela, sare sozialetan eta perfilak, informazioa, entzule izango diogu, bertan kontsultatu daitekeela. Markel, egin behar dizu galdera bat, niri lenguan ezagun batek komentatu nionean, gaur nola zinemaldi alternatiboaren gaia esan zidan. Eta komeni zaie, beste zinemaldiaren fetxa berdinetan egitea. Ez lukete hobeago izango urtean beste momentu batera pasatzea eta oihartzun gehiago izateko aukera ez lukete izango. Horrela egin zidan eta nik horrela egiten dizut, galdera ona, ez da zerbait bereziki oihartzuna bilatzen duguna, ez? Ni gehiago beti aipatzen dute, kontestu oso konkretu batean sortu zela zinemaldi alternatiboa ere bai. Lehenengo edizioa 2006 urtean egin genuen, gogoratu behar da, Donostian urte horietan, gazte mugimendua, herri mugimendua oso bixi zebilela, 2 urte lehenago Donostiako piratak lehenengo abordatzea egin zuen, 2004aren ostean, Donostian inoiz ez bezala 3-4 gaztetxe kudeatzeko aukera egon zan, eta testuinguru guzti horretan sortzen den ekimen bada zinemaldi alternatiboa, ez? Eta gehiago logika zen, hau baldin badaukagu, honen bertsio herrikoi alternatiboa planteatu behar dugu, ez? Esango nuke ez, esango nuke zinemaldi alternatiboa ere, gaur egun zinemaldi alternatiboa zerbait baldin bada, hain justu zinemaldi ofizialarekin batera egiten den jaialdi bat delako, ez? Eta, helburu horrekin, zinemaldiaren baitan egiten den bestelako eskaintza bat aurkeztea zen asmoa, inundik inora, ez kontraprogramatzea eta ez bestelako zerbait berria sortzea. Orduan, galdera hona izan zitekeen, baina
uste dugu zinemaldi alternatiboa baldin bada, zinemaldia dagoelako dela. 2006 aipatu duzu, Markel, urte batzuk pasa dira. Dena esaten hasita ia 20 urte pasa dira, baina esan duzu orduan bazela Donostian gazte mugimendua, gaztetxe ezberdinak, orain ere ikusten dena da, badagoela gihar bat, esan nahi dute, aipatzen da proiezioak egiten diren lekuak, zuekin elkarlanean ari diren elkarteak, gihar hori badago Donostian. Bai, zalantzari gabe, bai. Jaialdia azkenengo urteetan, eta akaso igual pandemiaren ondoren eta, bueno, jaialdi ireki bat bilakatu da. Guk tresna bezala ulertzen dugu, egia da antolakuntza ohikoan ibiltzen geran lagunok antolatzen ditugu, 3-4 saio urtero, bai, baina gainontzean esan bezala tresna ireki bada eta elkarte eragile norbanakoak etortzen direnean naizu, nik dena delakoa proiektatu nahi dut edo, ez hori da zinemaldi alternatiboa eta aurten adibidez 10 eguneko gitaraua edo 10 proiekzioko gitaraua antolatu dugu eta esan bezala elkarte eragile ezberdinak beraien kabuz antolatutakoa, aipatutako atzoko Zubietako Gurti Ertze kolektiboak egina, edo lehenengo Ulia Kolore Baratzetan antolatutakoa Komite Internazionalistek bultzatua izan zen. Orduan bai, nik uste elkarteak ere jabetu direla, tresna hori erabili dezaketela, eta esango nuke aurtengo gitaraua, justu dela, Donostian, zorionez, egon bisitasun horren erakusle. Etxeko trapuzarrak ateratzeko asmorik, baina nolakoa da, zuen antolakuntza prozesua, nola antolatzen da zinemaldi alternatiboa? Gurra asko egoten da bileretan, proposamenak, hautaketak egin behar dira, nolakoa da prozesua? Kaosa, ez. Asarretu egiten zaizkit lagunak, hau esaten danean, baina esango nuke bertsolaritzatik asko duela, improvisaziotik asko duela, ez, esan dakoa, ez, baditugu 3-4 saio, horiek ziurtatzera jotzen dugunak, hau Pantxo Villaren ejerzitoa da, gehiago beste zer baino, ez? Urten gaina apenas bilerarik ez dugu egin, gehiago izan da, gure saren bitartez antolatutako jaialdi bat, eta eskerrak, aipatutako elkarte guzti horiek, beraien borondatearekin gauzak antolatzera jo duten, misterio handirik gabe, egia da hori, urtetik urtera gero eta proposamen gehiago jasotzen ditugula, eta urten adibidez 10 egun, jaialdi ofizialak baino 2 egun gehiago edukitzeak, horren erakusle. Baina noixe, improvisazioa bai eta ez, beti ziurtatzen ditugulako proiekzio jakin batzuk, baina gainontzean, proposamenak eginala, ikusi ezkero gogoa dagoela, hortxe sartzen da egitarauan. Aipatu dugu gihar bat badagoela, ikusten da, zinemaldi alternatiboak ere, une honetan osasuntxu dagoen zerbait dela, baina txamponaren beste alde bat ere badago, Dock of the Bay jaialdi esate baterako, bertan bera geratu behar izan da, eta horri ere keinu bat egine izan diozue. Bai, eta zabaldu genuen hogarrean hola esaten genuen, ez? Aste honetan, Donostiak zinema hiri baten irudia ematen du, tamaila handi batean horrela da, zalantzari gabe, guri gustatzen zaigu, gure hiria zinemaren hiri izatea, baina gero egunerokoan urtean zehar galera handiak dituen hiri bada, ez? Oharrean aipatzen genuen, une konkretu honetan, eta igual aurreko urtean arrabotz gehiago sortu zuen zinemaldi ofizialaren aurkezpenean, egin ziren deklarazioen gatik, baina aurki, Bellas Artes edo Arte Ederrak antzokia Hilton Hotel bilakatzear daukagu, ez? Gogoratu barra, bertan Estatu Espainiarreko zinematografo zarrena zegoela, ez? Gauza, egia esan, ulertezina da, ez? Zinema, eta gainera justo albistea eta guztia izan zen, zinemaldi ofizialaren egun berdinetan. Eta, aurten gertatu dena izan da, hori Hilton Hotel bilakatzear dagoen honetan, jakin dugula Dock of the Bay, Donostiako musika dokumental edo zinema musikal dokumentalaren jaialdiak agur esaten duela, ez?
noiz eta 17 urteren ondoren, eta ez dute egiten gustuagatik, edo horrela nahi zutelako, beraiek zabaldutako eharrean esaten zuten, horrelako kultura ekimenek badaukaten babes faltagatik edo zaintza faltagatik zela, eta ez instituzioek edo erakunde publikoek ez dutelako bat ere laguntzen horrelako ekimenak egiten, ez? 17 urte zeharitu da Dock of the Bay, guk aurten 17. edizioa genuen, eta zuk egondo esan bezala, keinu bat egin nahi izan diogu, eta horri erantzuten dio, datorren ostegunean, Txontxarreka gaztetxean, antolatu dugun saioak. Bukatzeko, amabiak ere gainean ditugu, Markel, geratzen denaren inguruan, zer azpimarratuko zenuke? Bueno, aipatutako Sin miedo a los cables dokumental horretaz gain, esan bezala, egileak bertan edukiko ditugulako, aipatuko nuke, eta berriro Palestina erregunean jarrita, azkenengo egunean, Sagueseko frontoian, arratsaldeko 7etan, A Magical Substance Flows into Me dokumentala botako dugula, Jumana Mana, palestinar dokumentalista, zinema gilearen lan bada, eta berriro ere ez, errigunean jarri, amaituko dugu palestinari keinua egiten, eta bertan jaso alko diren basoxak, jakin palestinara bideratuak izango direla. Esan da geratzen da, esan dugu, zinemaldi alternatiboak, sare sozialetan dituen perfiletan jaialdiaren inguruko informazioa eta proiektzioen inguruko informazioa kontsultatu dezakezuela. Markel Ormazabal, antolaguntzako kidea, eskerrik asko, bigarren kafera horbiltzeagatik, eta ondo joan da dela dena. Eskerrik asko zuei. Entzulioketan nakarren kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak hementxe bigarren kafean, baina bagoaz eta gurtzen hasteko ordua ere badugu. Bihar bueltan izango gara goizeko 10:05 eta hementxe izango ditugu, besteak beste hemen elkartea, gazte epaimaieko kide den, eta baita aktore eta zuzendari lanetan ari den Ander Lakaie gurean izango dugu, Jone batzuetan filmaren inguruan ere ariko gara Sara Fantobarekin, eta tira beste tartetxoak ere topatuko ditugu, egunotan ikusten ari garen pelikulen inguruko bestelako kritikak eta egiteko, baina orain bagoaz. Julen Goikotxar begozo, datorren astera arte. Ondo ibili. Goiure Zeizarandia bihar arte. Eta entzuleok zuek plazer baduzu, bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara naiz irratian orain informazioaren txanda. Keep calm and bigarren kafea.